Gipuzkoako klasikako bigarren etapa honetan, atzoko Lazkaoko etaparen ostean, gaur Zumi saria lehiatuko du Egiako galetan zehar. Palmares handia duen lasterketa da, egunon Beñat. Egunon Imanol, aipatu duten bezala urte asko dituen lasterketa da, urtero babesle ugarik babesten dutena, eta aurten Gipuzkoako klasikoaren lasterketa izango den honetan, gauzak izugarri interesgarri iritsi zaizkigu, sailkapen desberdina ditugu, eta konta guzu pixka bat Imanol, nola gaudetuan gauza. Hemen ikusten dugu irudian, sailkapen orokorreko maiotak ez, oraintxe irtera neutralizatu eman dute, 4 kilometroko irtera neutralizatu izango dugu, irtera erreala eman aurretik, eta atzo bezala, erorikoren bat edo zulaketaren bat egonezkero, lasterketa pixka bat neutralizatu luzatuko litzake. Atzoko sailkapenei begiratuta, maiotoriarekin Johan Blanc, Tulusaneko txirindularia dugu, 41 zenbakiarekin. Maiotoria da hori, babeslea Irizar duena. Mendiko sailkapen nagusian Mati Piz, 21 zenbaki duna dugu, Tofauti taldekoa, eta maiotori Garaje Tolosak babesten du, osotasunean. Lehenengo urteko txirindulari onena Nolan Pedersoli da, 74 zenbakiarekin, eta maiotori Laboral Kutxak babesten du. Sailkapen nagusian talderik onena gaurko egunez Team 31 Specialite taldea dugu. Tarteko helmugetan enpate hirukoitza Beñat, atzoko tarteko helmuga guztiak txirindulari ezberdinak puntuatu zituzten, baina metako sailkapenarekin, Tomas Mateus da liderra gaurko egunez, hor ikusten dugu Maiot Urdinarekin, talde portugaldarrekoa. Txirindularia, Maiot Berdearekin, hain Gipuzkoak babestutakoa eta zaigu esatea, tarteko helmugen Maiot Urdina horbeak babesten duela. Gaurko karreraren aurkezpentxoa egiteko, tentsio handiko karrera izan hori da Egiako karrera, ez da bereziki mendate handiz osatutako lasterketa, baina bertan dauden bideistuek, gaur gainera euria egin duela kontuan izanik, tentsio handiak, erorkera asko, eta ondo kolokatu egitea garrantzi handia duen lasterketa izan hori da. Lasterketa zirkuito batean egin hori da, egiten da, eta Oiartzun, Astigarraga eta Egiako auzoak lotzen dituen zirkuitoa da honakoa. Vemos también ahí, como comentábamos Beñat, el ambiente que se respira es muy diferente al de ayer. Ayer teníamos en Lazkao un tiempo soleado, con mucho calor, y en cambio hoy estamos viendo cómo en Eguía el suelo está secándose, pero bueno, tenemos un paso muy estrecho en la zona de Astigarraga con tramos de hormigón que seguro estará muy peligroso, y la temperatura también ha bajado considerablemente con respecto a ayer. Esan duzu bezala, eguraldi aldaketa izan dugu, hau litzateke gaur atzoko eguraldi hori izan, baina euriak bere zigilo utziko dela dirudi. Gaurko lasterketan eta Gipuzkoako klasikoan eraso askoko lasterketa espera begira neutralizatuan beran batxen gainetik pasatzen direla ziklistak, posiziorik onena aurkitu nahian, eta bertan ikusten ditugu euskal ziklistak, Darenako txirrindulariak, Irukiko txirrindulariak. Hemen pantailan ikusten dugu Aimar Kapdeki bera, pistan oso ondo ibiltzen den txirrindularia, eta etxeko taldea da, Iruki Donostialdea biziredan taldea. Tartean Eneko Guartemendiare ikusten dugu, Garaje Tolosa Darenako txirrindularia, atzo tarteko helmuga batean, bigarren sailkatua izan zen, eta beraz, sailkapen virtual horretan tarteko helmugetan bigar dagoen txirrindularia da, horri inguruan ikusten dugu baita ere Aimar Fernandez de Gorostiza, atzo elkarrizketa bat izan genuen berarekin. Eta terreno hau urtero errepikatzen den, azkeneko urtetan errepikatu den ibilbidea da, eta bertako txirrindulariek oso ongi ezagutzen dutena. Kanpotarrek berriz, rekorridoa hain ongi ezagutu gabe, oso ohituta dauden orografia bat dauka, atzo komentatu genuen bezala. Kanpoko karreretan, tendentzia eraso gehiago eta konstanteak izatea da, eta gaurko etapak Frantzia inguruan lehiatzen diren lasterketa askoren
itxura handia du, baina oso errepetxeroa, lasterketa zailak, esango nuke, esaten den bezala, oso rekorrido ratoneroa du lasterketako tramo askotan, eta lehia polita izaten da, ez? Bai, nik oroitzen dut gu hemendikan ibiltzen ginenean, gogoangarria zela metro bat laua ez daukan lasterketa dela hemengoa, eta une oro lasterketa buruan joatea duen garrantzia, esan bezala erorkero ugari egon izan dira, eta gaurkoan ere ez litzateke harritzekoa berdina izatea. Garrantzitsua da aipatzea, jokabide ezberdinak topa ditzazkegula gaur, batzuk sailkapen orokorraren bila joan daitezke, besteak etaparen bila, interes desberdinak ikus ditzazkegu, Eneko Ugartemendiara aipatu dugu, bigarren postu horretan igonik tarteko helmugan, interes desberdinak izan ditzazkela, eta hemen ikusten dugu nola dagoen lurra gaurko egunean, ze errepideatik pasatzen ari garen, eta benetan arriskutsu dagoela, bandera gorria goian ikusten dugu. Bai, hori da, baina, eta hau da aipatzen genuen astigarrako bide estu horretarako sarrera, hemen Martutenen daude, eta, neutralizatu honek txirrendulari askorentzat, errepide hau ikusten duten lehenengo aldia suposatuko du, naiz eta, behintzat, talde kanpotarrak, ostrialeko eguna seguraski, errepide hau rekonozitzeko erabiliko zuten. Hor ikusten dugu bandera gorria, Gorka Agirre lasterketa zuzendariak neutralizatuta mantentzeko erabiltzen duen bandera. Kilometro gutxi faltako dira irtera erreala emateko, karretera honetatik irtetzen direnean, Astigarrako biribilgune handian izango da 0. kilometroa. Zerbait gertatutako kasuan, atzo bezala, lasterketa hor geldituko litzake, zulatutako edo eroritako txirrendulari guztiak propelera elkartzeko. Eta, esan bezala, hau da errepide txar hori, esango nuke, lehenengo zatia estua izanik ere, ez da horren besteko tensioa eragingo duen errepidea, baina bai zati honen bukaeroko tramoa, ez? Errepide honetatik errepide nagusira pasatzerako tramo hori da pixkat zailagoa, hormigoizko tramoa dauka, putzuak egiten dira, autobia azpitik igarotzen den errepide bat delako. Eta, momentuan euririk ez dagoen arren, bertan putzuak egin ohi dira. Errepide guztia dagoela ikusten da, gauean egindako euriarengatik, eta nik aprobetxatuko nuke momentua, irteera erreala emateko, karreraren babeslea aipamena egiteko. Babesle nagusia zumidena dugu, streaminga emititzen ari garen denda da, zehazki, babesle nagusia zumida, hemen Egiako auzoan, irteera eta helmuga parean dagoen denda, eta tartean atzo komentatu genituen federazioko babesle orokorrak, tartean maiotak babesten dituzten taldeak edo enpresak, tartean Ordea, esan bezala, Irizar, Garaje Tolosa, Laura Kutxa edo Hain Gipuzkoa bezalako instituzioak. Maiotak aurten Alka Esportek eman ditu, eta lasterketa gaurketapako babesle espezifiko gisa, kolaboratzaile asko ditugula ikusten dugu bainat, Egiako Kirol elkartea, Arano elkartea, eta pantailan pixkanaka ikusiko ditugun logotipoekin. Hau da esaten genuen tramo zaila, este es el tramo un poco más complicado que mencionábamos, este es el tramo de hormigón, vemos que está más mojado que la carretera principal y está mucho más bacheado. En este punto es donde nos vamos a volver a juntar a la carretera principal y aquí faltarán 300 metros para la salida oficial si todo va bien, Beñat. Pelotoia luze dator, orain kotxearekin abiadura astiro edo moteltzeko eskatzen ari da, ez dakigu atzoko moduan geratu egingo garen, edo besterik gabe pelotoia elkartzeko asmoz ari diren abiadura moteltzen, balitek ez zulaturen bat izatea, erorkeraren bat pelotoia atzekaldean, baina oraingoz irteera errealak itxaron egin beharko du pixka bat. Gaurko egunean bi tarteko helmuga izango ditugu, 28 kilometroan metatik pasatzen direnean, eta urrengo pasoa ere 74 kilometroan izango da berriz Karmengo Amakalean, eta berriz ere meta pasatzen dutenean. Eta mendiko geldialdia atzoko moduan, baliteke pintxaturen bat edo erorkeraren bat izana, eta zailtasunak izatea txirrindulariak pelotoira itzultzeko. Badakigu edo azalduko dugu bestela
irtera neutralizatuan arazoren bat izango balitzake, irtera erreala baino lehen itxaron egiten dela denak elkartu eta deno batera irtera erreala egiteko. Aipatzen ari ginen moduan, mendiko sailkapenari dagokionez, 3 pauso pasada izango dituzte Astigarragako bentatikan, 3 pasadatan puntuagarri izango da Astigarragako benta, baina hori baino gehiagotan egin beharko dute egoera, zehazki 6 aldiz igoko dute Astigarragako benta, eta erdiak izango dira puntuagarri. Astigarragako benta 3. mailako portua da, eta bukaeran amaitzeko Basozabal bidea igo beharko dute, 2. mailako portu puntuagarri bezala azaltzen zaiguna, eta, bueno, Astigarragako benta oso portu ezaguna da dagoeneko juvenil mailako lasterketetan, afizionatu mailakoetan ere bai, eta 2 kilometro inguruko luzera du Astigarragako rotondatik abiatuta, baina azkeneko kilometroa da benetan gogorra, eta Basozabal hiribideko igoerak 2 kilometro eta 700 metroko luzera du, eta 3 repetxoz osaturiko portua da, eta metatik duen gertukotasuna dela eta erabakigarria izan daiteke. Bai, baina lehengo urtetan ibilbide berdin izan genuen, eta Basozabalgo tramo hori izango da lasterketa erabakitzen duena, naiz eta gogortasuna aurreko Astigarragako bentetako pasaderak egingo duten. Ikusten dugu irtera erreala eman berri dela, eta 0. kilometroa Astigarragan bertan ematen da, non lehenengo aldapa izango duten ja Astigarragako benta, naiz eta Astigarragako benta horren preludio moduan beste errepetxo, orain igotzen ari denen errepetxo hau dugun. Bai, ez da hasiera bortitzen izan, egia esan normala bezala hankak minduak izango dituzte atzoko karreratikan, eta aurretik dituzten 104 kilometroek, zerresana izango dutenez, hasiera lasai izaten ari gara. Esan bezala, metro bat laua ez duen karrera da gaurkoa, hanketako min izugarria sortzen duen karrera horietako bat, eta kilometroak aurrera joan bezala eskapadak eta beraie bakarrik sortzen joten dira indartxoen hankekin. Hemen ikusten ditugu lehenengo mugimenduak, Waterslayer taldeko txirrindulari ikusten dugu erasoa jotzen, baina ez dirudi pelotoi hausteko gaitasunik izango duenikan. Aipatzea, Waterslayer taldea talde holandesa dugula, eta, gerra matera etorri direla garri duzute atzetikan ez dago eskapa uzteko asmorikan, eta abiatu eta nahiko azkar dugu lehenengo tarteko helmugen pasaera, 28 kilometrotara, egia esan bada tarte pixka bat, baina ez du inorre galdu nahi aukera hori. Una vez pasamos este túnel, Beñat, como comentábamos, tenemos la primera subida a las ventas de Astigarraga. Este repecho es, digamos, el preludio de la subida del puerto oficial, digamos. Ahora van a bajar, medio kilómetro y van a comenzar con la primera subida del día, que la van a repetir más de una vez, por ambos lados además. Y como vemos, Tofauti quiere hacer un poco la carrera dura, que está tirando del pelotón, sin ser un ataque como tal, pero tiene pinta de que quieren controlar y quieren llevar la carrera rápida en este primer tramo de la carrera, por lo menos. Bai, ikusiko dugu lehenengo egoerak zer ematen duen, baina ez litzatik harritzekoa, lehenengo eraso bortitza egoera honetan iristea, ez? Aipatu dugu bezala, kanpoko talde goitura dute karrera gogor egiteko, eta gaurko zirkuituak, gaurko etapak aukera hori ematen du, errepetxo izugarri pila dituen karrera denez, hausteko aukera egon daiteke. Aipatzeko ere bai ez ditugu atzo igo zituzten portuen tankerako igoerarikan, ez ditugu 2 kilometroko luzera baino gehiago dituen porturik, eta ez da ere atzoko rampa dituen porturik, baina gaurko karrera egia esan atzokoa bezain gogorra edo gehiago izan daiteke kontuan izanik atzo egin zituzten kilometroak hanketan dituztela txirrindulariek. Hemen ikusten dugu tropela Astigarragako bentetarako lehen igoeran. Beñatek esan duen bezala ez da igoera luzea, lehenengo tramo hori du pixka bat gogorragoa eta gero pixka bat etzaten da. Alde honetatik behintzat, eta hor ikusten dugu egundeko lehenengo iesaldi gogorra, non Arabako selekzioko txirrindulari batek
intentzioa jartzen duen, beste taldea kanpotarra da, eta beste hirugarren txirrindulari bat ekartzen ari da aurreko bikotearekin momentu honetan. Atzetik sua piztu da bainat, eta ikusten dugu ja txirrindulari dexentu da biltzala eguneko iesaldian sartu nahian. Atzo tarteko helmugen eta mendiko sariaren sailkapen orokorreko maiotak banatu ziren arren, gaur izango da sailkapen horiek benetan erabakiko dituen lasterketa, eta segurazki bi sailkapen horiek eguneko iesaldian erabakiko dira, naiz eta gero beste karrera paralelo batean, sailkapen denborazko sailkapen nagusian, beste lehia bat egongo den. Bai, guztiz ados, azken finean atzo tarteko helmugen sailkapena oso irekita geratu zen, etzen inongo pertsona edo txirrindulari indartsurik ageri izan bat baino gehiago menderatu zituenak, eta 3 pertsona edo 3 txirrindulari izan ziren sailkapen tarteko helmuga bakoitzean irabazutenak. Beraz, gaur edozein tarteko helmugatikan lehen pasatzearekin lidertza lortuko luke txirrindulari orok. Eta esan dugu 13. zenbakia da metro batzuk hartu dituen txirrindularia. Valentin Beck 3 minutuko atzerapen du sailkapen nagusian, Team 30 espezialistiko txirrindulariak. Eta karrera kontrolatuko duen edo ez ikusineko genuke lideraren taldeak, ez? Johan Blanken taldeak. Badu beste taldekide bat 2 minututik berako denbora tartean, Roman Gerg 43. zenbakia, eta karrera ikusineko genuke, ez? Eta hor dakagu baita ere bat zenbaki du txirrindularia, Guillermo Ribeiro, Berman Jaiko taldeko txirrindularia, momentu honetan tropelan geldialdia dagoelarik. Bai, atzo Jaiko taldeko txirrindulariak pixka bat trena galdu zuten momentu batean, lasterketatik kanpo ikusi ziren eta lan egitea tokatu zitzaien Lazkao mendiko portura gerturatzerako, eta iesaldia egiten ari den Valentin Beck bere kartak jolasteko intentzioz irten dela garbi dago, 31 espezializet taldekoa, eta ez da edozein txirrindularia, atzo ere ikusi genuen lasterketa buruan borrokan, nahiz eta gero denbora galdu zuen, bere palmaresean Klasik Estelan 7. postua eta Paris-Roubaixko partaidetza ditu, besteak beste. Eta gaurkoan gerrarako gogozi etorri dela argi utzi du. Oraindikan kilometro ugari dituzte aurrean egiteko. Eta hori da Astigarrako bentako gaina, bainat. Bai, hori bizan betala, 6 aldiz igaro beharko dute txirrindulariek, 3 aldiz alde batetik eta 3 aldiz bestetikan, eta horietatikan 2 puntuagarri izango dituzte. Denborarekin gogorra egiten joaten den Malda da, eta igo duten aldetik, alde honetatik ere, alde honetatik luzeagoa da, etzanagoa, baina luze egin hori da edozein txirrindularirentzat. Orain, Malda bera hartzen du pelotoiak, eta egia esan hemen abiadura handian jeisteko aukera ematen duen Malda ez du inongo kurba zailik, eta eskapatueri zai egingo zai hemen denborak mantendu edo besterik gabe eskapadan jarraitzea. Bai, esan genuen bezala tropelak oniritzi guztia eman berko dio bitxirrindulari hauei eguneko iesaldia sortu dezaten, egia esan. Errepide honetan tendentzia oso berakorra da eta tropelak asko kaminatzen duen terreno da. Bai, aipatu bezala Malda honetan igoera eta jetxiera azkarra ditu, baina gero herrietako pausoa komplikatu egiten dira. Vamos a escuchar ahora al presidente de la Federación Guipuzcoana de Ciclismo, a Santi Osoro, que hemos podido hacer unas palabras con él en esta salida de la segunda etapa de la Gipuzkoa Clásica. Santi Osoro, Gipuzkoako Federazioko... Gaurko hobea zen, errepidea gaurkoa ratonero esaten da horitakoa da, Belgikan da ibiltzen diren klasikan tipokoa, bide estu, gaurren ibili barrekok, kurba asko, eta gaurrako hobea zen egualdi hona otea eta lehorra alrebez tokau da, eta daunai aurrein behar eta hortare oitu barroke, osea que, ikasteko ondo etorriko zaie. Oso ondo, eskerrik asko, Santi. Bai, zuei. Hor Santi Osororen hitzake, hemen ikusten dugu Team 31 Specialized taldeko txirrindulariak metro batzuekin jarraitzen duela, eta Oiartzungo herrian sartzear daude bainat, Astigarrako bentetako jetxiraren ostean. Guk ezaguna dugun bidea dira hauek, baina Valentin Beckeri aztuko itzezki horietakoak. Bide gogorra benetan, eta ikusiko dugu nola egiten duen regulatu. Pelotoi atzetikan oso lasa ikusten dugu, bestalde egia esan
ez luke arriskua izan behar txirrindulari bakarra gaurko karrerarako, zeren eta bideak ematen du aukera norbera bakoitza bere lekuan jartzeko, oso bide gogorra dela aipatu baitugu, eta maldaz beterikoa. Orain Oiartzungo sarrerara segurenik luzatu egingo da pelotoia, zeren eta kolokazioa garrantzia handia hartuko du, saipatu bezala errepidea guztia genuela jaiki gara, orain pixka balde horrago dagoela dirudi, baina hala ere kurba zigizabatxoa ditu, eta kontraperaltera eta zikin txamarrak egon daitezkenak, beraz ez litzateke harritzeko orain pelotoi buruan ikusten dugun moduan posizioak eskuratzeko mugimenduak egotea, harritzen zait horiek eskapada lortzeko mugimenduak izatea, eta hori dela eta Valentin Beki gauzak zailtzea. Bai, ez deneatu hain hemen Oiartzungo herrian bide gurutzat hartuko dute txirrindulariek eskubiruntz. 80 graduko kurba da, eta Oiartzun herriko errepidean sartuko dira txirrindulariak, non Fortaleza jatetxeko pasaera nahiko ezaguna egin berko dute, ez? Hor bide asko estutzen da, eta ikusten dugu pelotoia nola gainera etortzen ari zaion pixkanaka Pintzertiguan taldeko txirrindulariari. Hemen ikusten dugu lehenengo kurba eman dutela, eta beste hainbesteko kurba bat eman beharko dute berriro eskubiruntz. Oiartzun herrian sarteko, hortzikan aurrera tropelak azelerazio bat izango duela uler dezakegu, momentu honetan tropela oraindik ere txirrindulari askok osatzen dutelako, eta denek sartu nahiko dutelako errepide estu horretan aurreko posizioetan. Brutometroan agertzen ez den arren, baita ere Beñat, Fortalezako birajearen ostean, Oiartzungo variantera, Oiartzungo saihesbidera igotzeko repetxoa ere kontuan hartu beharrekoa da. Nahiz eta brutometroan agertzen ez den arren, historikoki iesaldiak eta eraso asko egon ohi diren repetxoa delako, hoi ez, azkenian talde kanpotarrek gutxiago ezagutzen duten terreno izan daitekelako. Bai, malda erabakigarria izan ohi da, bertatik irten ohi dira gero metara iristen diren iesaldiak, eta lehenengo pasara bondo etorriko zaie kanpoko talderik ikusteko ze aukera ematen dituen. Gaurko zirkuituak, Team Specialized 31 lider doaz taldekako esalkapenean, beraz talde indartxorekin etorri direla zalantzarik ez dago, eta beraien protagonismoa izateko intentzioz irten direla gaurkoan argi dago, ez dute karrerako lidera beraiek, baina bai sailkapen nagusian ondo kolokatutako txirrindulariak, eta zein estrategia izango duten buruan gaurkoan lidertza hori kentzeko beraien areri hori. Hortxe ikusten dugu Beñat, tropelaren erritmoa bizi-bizia ez den arren, aurreko txirrindulariak eramore eman duen irizpideak eman ditu ez. Tropela zabal dikoa, baina ziur nago tropel barruan sensazioa ez dela bat ere lasaia. Tentsio handiko momentuak izango dira bertan, abiadura ere desienteko izango da naiz eta ikusten ez den arren tramonek tendentzia goraka duen karretera da, ez? Igor ikusten dugu beste txirrindulari bat erasoan badiela. Bai, ondo aipatuzun bezala, gu pelotoia zabal ikusita ere horrek ez du esan nahi lasaitasuna dagoenik pelotoian, baizik eta aurkako askotan denak aurrera joan nahi dutelako gertatzen da hau, eta kontonerak sortzeko egoera izan ohi da, ikutu asko daude pelotoi barruan, denek aurrera egin nahi dute, badakite eta zeibitetara doazten jarraian, eta orain lasaitasun puntu bat ikusten den arren aurrekaldean, atzetik handenak nola aurrera egin saiatzen ari dira. Atzo aipatu bezala, tropel buruko posizioetan rodatzea nahiz eta tensio gehiagoko eremu izan, indarrak gordetzea albidetzen duen posizio bada, ez? Ikusiko dugu nola tropeleko azkeneko posizioetan dabiltzen txirrindulariek gehiago istutu beharko duten Fortalezako igoeraren honen ostean, atzo komentatzen genuen latigoa izango litzake hori. Egia da lasaiago doazela pelotoi atzekaldean, baino gero komeriak ekarri ditzakeen lehiatzeko modua dela esango nuke. Hortartean ikusten dugu ongi kolokatuta dagoela pelotoiaren eskuiko aldean Aratzuna Nue, Iberos San Anton marduko txirrindularia hor hartu du lasterketa burua, tartean Aimar Fernandez de Golostiza txirrindulari oihartzurra, lasterketa oso ondo ezagutzen duen txirrindulari, eta tropelaren ezkerraldean ere maiot berde ikusten dugu Beñat Sainz, Aratzuna Nueren taldekidea.
lehenengo Euskaldunaren maiota duen txirrindularia, gaur ziur lan handia izango duela beste tropeleko Euskaldun guztien erasoak eta korteak isten. Bai, egia da errenta baduela, baina lasterketa oso gogorra joango da, tarte handiak egingo diren lasterketa izango da gaurkoa, eta indarra duenak aurrera egiteko aukera duen lasterketa. Ikusten dugu ze bidetatik handoa zen, lerro zuriz beteriko errepideak dira, orain gainera errepide aldaketa izango dute kalitate txarragoko errepide batera, asfaltu txarragoko errepide batera, eta oraingo lehenengo buelta lasai egiten adiren arren, begira, espaloitikan sarten adibide eta guzti. Hori aipatu beharra dugu Beñat, mendik eta Aimar Fernandez de Gostizaren erasoa dugu, etxeko errepidetan zehar ikusten du txirrindulari hau lehiakor dagoela, atzo, sailkapen nagusian denbora pixka bat galdu zuen, etzen Beñat Sainzen taldean sartzeko gai izan, bera izan baitzen, Beñat Sainz izan baitzen Euskaldun bakarra aurreko talde horretan, eta ikusten dugu Aimarrek ez duela arazorik nahi, tropel bururretan probatzen joan arren, arazo guztiak ekidit nahi ditu, eta paso estu hau, aurreko posizioetan egitea erabaki du, atzetik Aratzuna nue bere bila atera delarik, eta atzetik ere talde kanpotar asko daudela. Bai, Aimarren jarrera txalogarria, horrelako ausarteaz jokatzea, herriko karreran, seguru urduri egongo dela, edo gau urduria pasatu dela mutilak, eta Aratzuna nueren jarrera ere, ulergarria izan daiteke, azkenean bere liderraren interesak izatea du babestea du helburua, eta orain kurba arriskutsu bat egingo dute ezkerretara, Fortalezako birajea, eta Maldagora hartuko dute Oiartzun herritik pasa arte. Oiartzun herri gainean aipatu bezala ez dute mendate bezala hartzen, baina arrisku eta eraso ugariko eremua izan ohi da. Hemen errepideatzea ikusten, pelotoiatzea ikusten dugu geldialdia edo latigo, aipatzen dugu latigo hori, dagoeneko pelotoi burua azkardoan heinean, hemen oraindik frenatzen adira eta begira. Ze desberdintasuna pelotoi buruan dagoen irudia eta pelotoiatzean ikusten dugun irudiaren artean. Hemen gauzak ez dira gelditu eta atzekoek esfortzu hori egin beharko dute, hauen erritmo bera edo posizio berera heltzeko. Hori aipatzen ari zinen lehen Imanol, nola posizioa aurrean joateak tensioa duen, baina hemen atzean joateak energia ugari gastatzea dakarren berarekin. Gainera, kortere bat izango balitzake lerro honetan, guztiz saldua geratuko litzake txirrindularia. Bertan ikusten ditugu Biberos, San Anton Martuko beste taldekide bat, latigo guztia jasotzen ari den txirrindularia, baita Anpo taldeko eritza txega ikusten genuen, eta Beñatek komentatzen zuena, lasterketa tropel buruan lasai doazen bitartean, atzetik beharrezkoa baino indar gehiago gastatzen ari diren txirrindularia dira. Komentatzen genuen bezala, ikusi dugu nola bi txirrindulari edo azera gainetik pasa diren. Aipagarria da hori, reglamentuak uzten ez duen jarrera dela, eta kasu honetan UCI mailako lasterketa izanik santzionagarria dela Beñat. Horrelako bentaja jasotzeko erabiltzen diren azerako pasoiek santzionatu daitezkela. Kasu honetan epaimai teknikoko presidentea Martin Bridgut izango litzake. Eta erasoa pelotoi buruan aipatzen joan garen Malda honetan, lehenengo egoera honetan, esan dugu rotrometroan azaltzen ez den arren, oso ezaguna den Malda dela, karrera asko erabakitzeko gaitasuna izan duelako, bertan ikusten dugu State Toulousan taldeko, Paredes Rekonko taldeko txirrindularia, eta hau ere bakarlanean, egia esan ez dugu oso erasokor ikusten pelotoia, nahiko jarrera pasiboa dute lasterketaren lehen kilometroetan, eta ikusiko dugu nola evoluzionatzen duen bakarkako jazarpenerako nahiko lan izango den lasterketa da, baina pozgarria da horrelako jarrera ikusten. Ikusten dugu atzetikan ere badirela txirrindulari batzuk egoera ikusi eta aurrera egitea erabaki dutenak, eta beraien kartak jolastea gaurko lasterketan, egiako lasterketan. Ez, Beñat esaten genuen bezala, como decíamos, acaban de hacer el viraje en el restaurante de Fortaleza, han hecho el viraje en Oiartzun y ahora van otra vez dirección a las ventas de Astigarraga, que tendremos un primer paso en este sentido, que no será puntuable para la general de la montaña, y seguido
tomarán dirección a las calles de Guía, donde tendremos el primer paso por la meta volante en el kilómetro 28, en la calle Carmen Ama, a la par de la tienda del patrocinador principal de la prueba, que es Zumi. Bai, gaurko lasterketaren ezaugarrietako bat da jetxierek inongo zailtasunik ez dutela, pantailan ikusten dugun modura errepide zabalak dira, pelotoia oso azkar jaisten den maldak, eta ikusten dugun modura bakarrik doanak nekez egingo du aurrera atzeko taldetxoen aurka ikusten dugu atzetik taldetxoa datorrela, eta ihesaldia osatzeko aukera dugula. Hemen ikusten dugu errepidea ona dela, Hortalezako errepide estu horien ostean. Oiartzungo saihesbidea da hau, Arraguako auzora jaitsiko dira txirrindulariak eta berriro ere Astigarra Garuntz hartuko dute etorri diren errepide beretik, kontrako norantzkoan Astigarrako benditara igotzeko. Terreno hau esan bezala, ez da inungo terreno edo porturik ez, baino esan bezala gora eta berako tendentzia du. Atzetek ikusten dugu, aurreko talde honetan Euskaldunik sartu ez delaren sensazio eman didan arren, tropeletik ikusten genuen nola erasoak konstanteak ziren ez, eta orain bertan bainat kamaran tanta batzu dauzkagu, horrek esan nahi du euria hasi zaigula Oiartzungo lehenengo pasaera honen ostean. Ikusten dugu hemen txirrindulariak latigo asko jaten ari dela, eta esan bezala, honek desgaste gehigarri bat sortzen du ez. Esan bezala, hemengo aurreko talde honetan ez du ematen txirrindulari euskaldunik daukagunik, ikusten dugu tartean Batokauti taldeko txirrindulariak ez. Eta hemen izango dugu, bide osoan Maldabera dagoen kurba txar bakarra, rotonda batera, biribilgune baterako sarrera da, eta lehenengo taldetxonek erraz pasako duen arren, pelotoiak baliteke zailtasunak izatea. Hauxe, eta hortxe ikusi dugu erorikoa. Bai. Kontuz hartu beharreko kurba dela aipatzen ari zinen behinat, eta horri ikusi dugu eguneko lehenengo erorikoa ez da izan bat ere ez dago bat ere ongi lurra, eta lasterketa buruan zijoazen bi txirrindulariak lurrera erori zaizkigula ikusi dugu. Nahiz eta hemen ematen duen sensazioa, lurra berriz ere pixka bat lehortzea aldera dijoan. Bai, aipatzen ari ginen, kurba txar bakarra hori dela lasterketan den jetxera guztietan, baina itxe egiten bai da azkeneko momentuan eta rotundarako sarrera horretan beti zikin gehiago akumulatzen denez, ikusi dugu zein izan den ondorioa. Txirrindulariek aipatu ezela kanpoko txirrindularia ziren denak, ziurrenik inorrek ez zuen jakinaren gainen izango, errepide honetan izaten den zikinkeria edo egoera, eta etxeko txirrindulariek ziurrenik salbatu duten moduan, kanpoko lehen txirrindulari horiek ezagutu dute lasterketa nolakoa den. Dirudienez, Profautiko txirrindularia izan da erori den txirrindularietako bat, eta orain 4 dira lasterketa buruan dauden txirrindulariak. Son 4 los ciclistas que van ahora en cabeza de carrera tras la caída de los 2 primeros que iban en cabeza. Comentábamos también, ha habido una montonera aquí en la carretera en la rotonda de Oiartzun. Vemos que todos los corredores, tenemos aquí un corredor de Riparalde, un corredor del Bellota Goierri, y todos los demás parece ser corredores extranjeros. Tenemos al dorsal número 81, que es Gentle Rich, está a menos de 3 minutos en la general, del equipo Tiger Cycling Team. Vemos como hay varios corredores rezagados también, la carretera no está en muy buenas condiciones, Beñat. Eta min dutela ikusten da, edo arazo teknikoa dituztela ikusten da. Leku berezia erortzeko rotonda biribilgune baten irteera zen, baina aipatu bezala oraindik pelotoia osorik egon da, tensio gune horrek, horrelako gauza igartzen ditu diruen ez gehiago edo lasterketan ez duera egin gehiago izango erorkera horrek, eta aurreko taldeak ere distantzia galdu du pelotoiarekiko, baliteke kontu handiago zibiltzen hastea, eta ez da berdin egia esan 6 pertsona edo 4 pertsonako talde bat aurrera egiteko orduan. Askotan Beñat esan ohi dugu txirrindularitzan ez, lasterketetarako hobea dela eguraldi guztiz euritsua izatea, gaur hemen egian duguna baino ez, errepidea zatika edo tramoka hobetu edo okertzen den egoera hau ez da bat ere erraza txirrindularientzat, zonakoek ezagutzen dute gutxi gora bera non hartu behar duten kontu gehiago eta non arriskatu dezaketen gehiago, baina kanpotarrak etortzen diren momentuan, arrisku horiek gestionatzea zaila izan ohi da, norberaren arriskuak kontuan hartzeaz gain,
inguruko tropelkideek hartzen dituzten arriskuak ikusi behar direlako, eta bertan ikusi dugu ez, Beñatek aipatzen zuen bezala, Oiartzungo saihesbideko irterako kurba hori jakina zen arriskutsu ez dela, baina ez da ohiko erorketa, ondorengo montonera ikusi duguna, alkanpo pareko bilgune horren irteran. Bai, aipatu zuen zela espero zitekeen lehenengo erorkera hori, gainera ez nuke esango inungo akatsik egin dutenik lehenengo bitxi txirrindulariak, besterik gabe aurreko kurpila joan zaie, eta hori lurraren egoera txarra zelako edo, horrelakoa delako gertatu da, jakinaren gainean ziren txirrindulariak, baina bigarrena bai, zegoela arrazoi garbirik erorkera hori izateko, eta hori, ziurrenikan ikuture emate edo izan da pelotoian, eta batak bestea bota dute, nahi gabean hemen ikusten dugu, iesaldia aurrera doa, lau txirrindulari indartxo erreleboak emanez, eta beraien artean, lau kanpoko talde ditugu lanean. Ikusten ditugu Total Energiko txirrindulariak, Team 31 Specialized taldeko txirrindulariak, egia esan oso aktiboa dira izaten klasika osoan zehar, lidertza beraiek duten arren ez dute etapa lehiatzeko aukeri galdu nahi, eta ikusten dugu 13 dorsala, ohikoa den bezala aldrebes jarria duelarik, berriro ere Valentin Beck txirrindularia da, karreraren hasieran iesaldia hartu duen txirrindulari bera, eta garbi dago gerrarako gozetorri dela bestalde 34 zenbakiarekin Genti frantsesa dugu, hemen ikusten ditugu pantailan, eta Paredes Rekonkoko baranda txirrindularia, eta azkenik Akademi Emeretzi Region Sudeko Van der Werf txirrindularia. Bai, ez Beñat, hemen apunte edo konklusio bat atera daiteke, ez? Konklusio bat atera daiteke lasterketaren abiaduraren inguruan, ez? Ikusi dugu, bi lasterketa bi eroriko egon direla tropelean eta bai lasterketa buruan. Hori seinale da, ez? Errepidea gaizki egonteko horretan, abiadura horrek eragiten dituela erorikoak, ez? Bai. Orain lehenengo aldiz igotzen ari dira... Eta barkatu Beñat, Urko Nazabalen erasoa, Limusin Horiako taldeko txirrindulariaren erasoa, Astigarrako betetako lehenengo igoera honetan, zentzu honetan igotzen dela 252 zenbakiarekin. Bai, eta hobe du azkar Arrabatu Aurreko taldea, bestela gogor egin behar zaio ondoren, bakarkako lanean, bertan ditu, eta geldialdia izango da pelotoian, Urko salto egin eta azkar harrapatuko ditu lehenengo taldean, eta luztatu egingo zaien aurrean istutua baldin bada, Region Sud taldeko txirrindulariak beste istutua eman dio 31 Specialized taldeko txirrindulariekin aurrera eginez. Urko Nazabal bi taldeen erdian geratu da aurrera egiteko intentzioz. Ikusten dugu esan bezala erritmoa oso bizia dela, tropelak, irudi pinkorik ez dugun arren tropelekoa, ikusten da. Iesaldia permititzeko, lehen esan bezala, oniritzia handia beharko duten txirrindulariak behar dutela, eta borroka asko daude hemen eskuartean, eta artean, sailkapen orokorrak, etapako sari guztiak ez, eta hemen ikusten dugu tropelean ez daudela pozik, eta intentzio guztietako txirrindulariak daudela momentu honetan erasoka. Atzetik, Aratzuna nue ikusten dugu hemen tropeletik tiraka, ez bai dago gustora lasterketako egoerarekin. Txirrindulari asko, bi txirrindulari daude lasterketa buruan, iesalditik zenak esango nuke. Tartean, tarte hori itxine duten txirrindulariak eta segitan pelotoia dato atzetik. Hau da, Astigarrako bentetako igoera. Bertan, Astigarra gara jetxiko dira eta okendotegi bidetik sartuko dira. Beñat hori izango da lasterketako hurrengo puntu arriskutsua. Bai, eta aipatzekoa, Aratzuna nueren jarrera eta Bibero San Antonek hartu duen jarrera lasterketa honetan, atertan dauden txirrindulariak egonda eta taldeak izan da, pelotoi buruan jartzeko inongo lotxarik gabe eta ausardiaz lan egitera etorri direla dirudi. Urko Beñasainzen interesen alde eta kasu honetan Urko Nazabal iesaldian egonda, lehen euskaldunaren dorsala, maiota, arrisko egon ziteken eta horregatik ikusi dugu talde buru, Bibero San Anton taldea. Tropela dena elkarrekin berriro elkartu dela ikusten dugu, vemos que el pelotón ha vuelto a agruparse, vemos a Urko Nazabal en las primeras posiciones, al líder de la montaña también lo vemos ahí en tercera posición del pelotón, Joan Cardona, corredor del Ipar Máquina Dimac también en las primeras posiciones.
Y su compañero Ayur Ugartemendia, que es corredor de primer año y está dejando buenos detalles también, como comentamos ayer, pues bueno, está en las primeras posiciones, donde están atacando, pues bueno, no, atacando no, sí, ¿no? Sí, están atacando ambos corredores con la intención de irse juntos. Bueno, vemos cómo arranca también por detrás el corredor el líder de la montaña. Bai, taldeko mugimendua izan dute, baina oso zail egingo zaie maldaber honetan biek bakarri joatea, pelotoiak hartzen duen indarra izugarria baita, hemen oso errepide zabala, oso erraza eta atzetikan doan talde handia inertziaz soilikan ziurrenik aurreko taldetxo harrapatuko naiz eta istutzen ari diren tartea sortzeko. Bai, ez gineat hemen lasterketa zentzu honetan doanean, Astigarrako norantzan jeisten direnean, Penditza bestaldetik dena baino handiagoa da eta tropelak abiadura handiagoa hartzen du, ez? Ikusten dugu hala ere, pelotoia guztiz luze dijoala, azkeneko estutualdi honek mina egin duela, eta bueno, ez, esan bezala garrantzitsua da lasterketa honetan tropelaren lehenengo posizioetan egotea, ez inongo indarrik gastatzeko, behintzat lasterketa erabakiten den momentuan aurrean egotekoa baldin bada asmoa. Ba, Astigarrako bentek egia esan, pelotoia aurrean dagoenari mina handia egiten ez diola dirudien arren pelotoiatzean sarraska egin ohi ditu hemen egiten diren lasterketetan eta pelotoia luze jartzeko aukera ematen duen Malda da, bai alde batetik bai bestetik eta kontuan hartu beharrekoa. Gaurko saioan 6 aldiz igoko dutela txirrindulariek begira luze eginda pelotoia, egia esan tarteak uzten ari dira erorikoak izan direla eta seguruenikan beldur pixka sartuko zitzaien gorputzean eta kontuan edukitzeko gunea izango dugu lasterketa osoan zehar urrengo igoeran ja puntuagarri izango da igoera, baina lehenago tarteko helmuga izango dugu metako pasoekin bi txirrindulari metro batzuk hartuta eta ikusiko dugu ez hanka altxatzen dute pelotoia dakarre abiadura dela. Eta orain beina okendotegi bidera sartuko gara berriro, kasu honetan kontrako noranzkoan beti ere neutralizada pasaden tramo hori egingo dugu kontrako noranzkoan eta sarrera izango da kasu honetan aipagarriena. Hormigizko tramo txiki bat izango dute hasieran, putzuak izango dituzte ostean, errepidea estua izango da eta tramo horretatik atera ondoren, esan bezala, tarteko helmugetako eguneko lehenengo tarteko helmugara egingo dute bidea. Pelotoia azkar, inongo iesaldirik ez egoteko erritmoan eta egia esan zail egiten da txirrindulari euskalduna pelotoi buruan ikustea. Aipatu dugu kanpoko taldeak ohituri daudela horrelako lasterketetan beraien onenak ematera, baina bertako txirrindularitzako izugarrizko erritmoa da honakoa eta ikusten hori agerian geratzen da pelotoi buruan ikusten ditugun taldeen koloreak ikusterakoan hanpo ordizia taldeko txirrindulari ikusten dugu hortartean, baina bestela zaila egiten da Biberos Antonekoren bat ere bai, baina denak kanpoko txirrindulariak dilaia esan daiteke. Ikusten dugu zein den intentzioa orain kontuz pivote horiek, bai nahiko eskutu zeuden hor jarrita. Hoxe azkarate txirrindulariak ikusten dugu hor aurreko posizioak borrokatzen, nanpoko txirrindularia komentatzen zenena bainat, eta Astigarrako herrian gaude berriro, okendotegi bidera sartuko gara segituan, eta espero dugu erorketarik ez egotea, eta lehia egongo den arren orain, denak salbu pasatzea. Bai, hau da, karrerako momenturik arriskutxean. Begirera, zuzen hartu behar izan du lehen txirrindulariak bazterbidea, eta pelotoia egidurrenez osorik anigaroko du kurba hau. Aipatzen ari nintzen moduan hau da lasterketako momenturik arriskutxean, oraindik pelotoia hautsi ez denean eta osorik aldoanean, denek egon nahi bai dute aurreneko postuetan, eta hementxe errepide aldaketa, ikusten da errepidearen kalitatea zein den, irrist egiten dut bizikletak, eta zorionez edo segurtasunaren alde abiadura mantxotu dute buruko txirrindulariek, eta hori denen mesedeko izango da, behintzat erorkerak ez ikusteko, orduan egia esan ulergarria da, oraindik kilometro ugari falta dira, baina talde buruan istuturen bat emanezkero, ihesaldia sortzeko aukera bikaina izan da horrelako bidea. Hoxe azkarate momentu honetan oso ondo kolokatuta eta atzetik baita ere aratzuna, txirrindulari harina izanik horrelako errepidetan asko ikasitako txirrindularia da, pasaden urtean,
Gipuzkoako selekzioari esker. Balromaiko turra, Ronde des Valles eta bar bezalako lasterketak lehiatzeko aukera izan zuen, eta horrelako pelotoetan ongi mugitzen dakien txirrindularia da. Aipatzen ari ginen bezala, lasterketa buruan min egiteko aukera dagoenez, aprobetxatu Sanentien taldeko txirrindulariak erasoa jo du, eta luztatu du pelotoia. Hemen ikusten dugu atzekaldean zen mantxo da zen eta egin beharko duten esfortzua. Izugarria da aurrekoena, berdintzeko aurrekoak gaina bi indar egin beharko dute distantzia bera egiteko, eta hemen iesaldia osatu nahi du, baliteke tarteko helmuga izatea bere helburu, eta horren bila doa, aipatu dugu saioaren hasieran tarteko helmugen sailkapena oso zabali dagoela, atzo puntu gehien lortu zituen txirrindulariak 3 puntu soilik lortu zituela, eta gaur lehenengo igarotzen den edonor, lider jarriko litzatekeela sailkapenean. Hori dela eta mugimendu hauek ulergarria dira, hementxe 28 karrera hasi eta 28 garren kilometroan edo 75 faltan, alegia hemendik 3 kilometrotara dago tarteko helmuga, eta baliteke Sanentien taldeko txirrindulariak helburu hori buruan egin izana mugimendu hau. Bestela ere leku aproposa da, ausardiaz jotzeko, askotan indarra baino teknikak bidea erekitzen bai du horrelako bideetan. Orain beñat, comentábamos que tras este paso por el camino de Okendotegui van dirección a la primera meta volante del día en las calles de Eguía. Va a cambiar un poco ahora el contexto de la carrera, digamos. Van a entrar a carreteras un poco más urbanas, ¿no? Las mismas por las que han transitado en la salida neutralizada. Va a haber más isletas, badenes. La misma curva para entrar a la recta de meta es muy peligrosa, sobre todo con el asfalto como está, ¿no? Medio mojado. Entonces, pues bueno, es el siguiente punto que tenemos que tener en cuenta, tanto por la colocación y las posibles caídas como para el paso de la meta volante también. Laster izango dugu irteera edo metako lerroan pelotoia, eta ez litzate garritzekoa behin hori igarota hankaltxatzea bakarrik iesaldean doan txirrindulariak. Pelotoian orain mugimenduak atzetikan, ez bai dute inorre galdu nahi lasterketako sari hau, tarteko helmugaren saria asko eskuragarri ikusten duten saria litzateke, eta atzean mugitzen ari diren taldea Region Sud taldeko txirrindulari oso aktibo berriro ere, hasieran iesaldean ikusi dugun bezala orain berriro ere jotzen ari da, eta berarekin dakar, bere taldekidea eskuinetara erekidea Tofauti taldeko txirrindularia, eta ez diote erraz utzi nahi bentza tarteko helmugatik lehenengo posizioan igarotzea. Orain, Imanolek aipatu duen bezala, bide urbanoetara sartuko gara, hiribidetara, kurba txarragoa dituzte, motelagoa da, lerro zuri ugari daude, eta konketak, eta benetan arriskutsu dago, aipatu dugun bezala, erdi busti, erdi lehor dagoen, errepide honetan bizikletek irrizte egiten badu dute erraztasun osoz. Lehenengo ibilgailua ditugu ja Egiako kaletan zehar, lasterketa aseguratzen duten lehen ibilgailuak, beraz, irudietan ikusten dugun bezala baita ere, txirrindulariak ez dabiltza batera urruti eta segituen izango dugu tarteko helmuga honetatik lehenengo pasara. Kilometro batera dago, bideak ezagutzen dituena jakingo du zein gertu dauden, baina luz egin behar zaio metarako bidea Sanentien taldeko txirrindularia, atzetikan bai Dakar Tofauti taldeko txirrindularia, eta ez da bidaiari ona berarekin egiteko, osatzu irakutsi den talde berdeko txirrindulariek ze indartsu etorri diren eta nolako jarrera izan zuten saio osoan zehar, etapa guztian zehar, eta gaurkoan ere beraien zigilua utzine duten. Eta ikusten dugu tropela ja Egiako errepidean dagoela. Esan bezala hemen, isletak, estualdiak, eta bar izango ditugula. Hau izango da, txirrindulariek baso zabalgo azkeneko igoeraren ostean egin beharko dituzten azkeneko kilometroak, eta orain metako pasaeraren berdin-berdina izango den pasaera bat izango dugu, baina ikusiko dugu pasaerak aurrera joan ahala, tropela txikiago izango dela eta puskatu joango dela karrera. Oso ondo esan duzun bezala, txirrindulariak etaparen amaieran egingo duten bidea egiten ari dira, askori ongetorriko zaie errekonozimendu gisa, irabaztera deituta dauden
txirrindulari horieri, eta azkeneko kilometroan, nahiko laua den arren, gorakako tendentzia duten bi rampa izango dituzte txirrindulariek, hau lehena, 200 metro inguruko malda da, gero 50 metro malda bere egingo dituzte, eta eskuinetara 80 gradu pasatxuko kurba bat egin ostean, metako lerroan sartuko dira zuzen bidean, eta hor nabarmen goraka egiten duen malda bat harrapatuko dute, karreraren amaieran, lasterketaren amaieran, esprina jokatuko dena taldea iritsi ezkero. Hori esan da, oraingoan lehenengo pasada honetan tarteko helmuga izango dute, Karmengo Amakalea bidean, eta dagoeneko metako kamerak hartu du, zain entien taldeko txirrindulari, eta lortuko du lehenengo igarotzea, lasterketako lehen tarteko helmugatik honela tarteko helmugen sailkapeneko lidertza virtuala eskuratuko du, bera da baintxe lehena, eta Tofauti taldeko txirrindularia beste jarrate lortuko du. Eneko Garmendi atzetikan ikusi dugu, atzo tarteko helmugetan puntuatu zuen, bigarren, eta oraingo puntuarekin, bera ere liderren pare jarriko da puntutan, 4 pertsona izango genituzke 3 punturekin lasterketa buruan, konfirmazio falta noski. Pelotea ikusten dugu atzekaldean lasaiago doala, baina ez pentsa aurrean gelditu delako hori, baizik eta istugunea dituztelako metako pasaran, eta esan bezala horrek geldialdiak sortzen ditu. Eta orain lasterketako, zulaketa bat ikusten dugu hor, baino lasterketako patrozinadorei eskerrak emateko publizitate tarte bat sartuko dugu. We're Basque. We are Basque. Clásico de los muros, sale de meta el Pamplona. Ahí tenemos el gol, salida de Maveazzi. Eta benetan labora escucha. Solamente para la línea meta. Ahí vemos también esa convicción y el buen trabajo. Más de 10.000 están 10K por las calles de la ciudad de Zaragoza. Qué imagen la que estamos viendo ahora. Ojalá podamos vivir un gran espectáculo. La verdad es que esto es impresionante, las imágenes que estamos viendo son increíbles. Yo creo que está dando más de lo que... No sé si le va a pasar factura a ello. Ortuan prestatzen, bigarren txandakoak. Lalo bero bat emango diogu, animatu. Gaina berehala izango dira San Miguelko gainean lasterketa buruan diren 3 txirrindulariak. Kilómetros de carrera y por... Ea espremi horretan. A todos aquellos que no vais siguiendo, los ciclistas escapados que ven como esa diferencia de todo. Farmazateko ez erren erorikoa lasterketa. Orain airetik ikusten ditugun drone bidezko irudi hauetan, abaltizketara iristen ikusten dugu, ziako helmuga puntu honetara garaipena gozatzeko modu ere izan du garaipena.
O sea, mañana la clásica de los muros, salida de meta en Pamplona. Ahí tenemos el gol, caída de Mabeazi. Eta benetan labora escucha. Solamente para la línea de meta. Ahí vemos también esa convicción y el buen trabajo. Está Viesca por las calles de la ciudad de Zaragoza. Qué imagen la que estamos viendo ahora. Ojalá podamos vivir un gran espectáculo. La verdad es que esto es impresionante, las imágenes que nos están ofreciendo son increíbles. Yo creo que está dando más de lo que... No sé si le va a pasar factura. Portuan prestatzen, bigarren txandakoak. Txalo bero bat emango diogu, animatu. Gaina, berehala izango dira San Miguelko gainean lasterketa buruan diren 3 txirrindulariak. Kilómetros de carrera. Ea espremi horretan, A todos aquellos que no vais siguiendo, los 5 ciclistas escapados que ven como esa diferencia de todo. Farmakatzeko eta erorikoa lasterketa. Orain airetik ikusten ditugun drone bidezko irudi hauetan, abaltizketara iristen ikusten dugu. Ziako elmuga.netara garaipenaz gozatzeko modu ere izan du garaipen. We're Basque. We are Basque. O sea, mañana la clásica de los muros, salida de meta en Pamplona. Ahí tenemos el gol, caída de Mabeazi. eta benetan labora escucha. Solamente para la línea de meta. Ahí vemos también esa convicción y el buen trabajo. Está Viesca por las calles de la ciudad de Zaragoza. Qué imagen la que estamos viendo ahora. Ojalá podamos vivir un gran espectáculo. La verdad es que esto es impresionante, las imágenes que nos están ofreciendo son increíbles. Yo creo que está dando más de lo que... No sé si le va a pasar factura. Portuan prestatzen, bigarren txandakoak. Txalo bero bat emango diogu, animatu. Gaina, berehala izango dira San Miguelko gainean lasterketa buruan diren 3 txirrindulariak. Kilómetros de carrera. Ea espremi horretan, A todos aquellos que no vais siguiendo, los 5 ciclistas escapados que ven como esa diferencia de todo. Farmakatzeko eta erorikoa lasterketa. Orain airetik ikusten ditugun drone bidezko irudi hauetan, abaltizketara iristen ikusten dugu. Ziako elmuga.netara garaipenaz gozatzeko modu ere izan du garaipen. We're Basque. We are Basque.
Basque. We are Basque. Mañana la clásica de los muros, salida de meta en Pamplona. Ahí tenemos el gol, caída de Maverazi. Eta benetan labora escucha. Solamente para la línea de meta. Ahí vemos también esa convicción y el buen trabajo. También está 10K por las calles de la ciudad de Zaragoza. Qué imagen la que estamos viendo ahora. Ojalá podamos vivir un gran espectáculo. La verdad es que esto es impresionante, las imágenes que nos estamos ofreciendo son increíbles. Yo creo que está dando más de lo que... No sé si le va a pasar factura a mí. Hortuak prestatzen, bigarren txandakoak. Lalo bero bat emango diogu, animatu. Gaina, berehala izango dira San Miguelko gainean lasterketa buruan diren 3 txirrindulariak. Kilómetros de carrera. Ea espremi horretan, A todos aquellos que no vais siguiendo, los 5 ciclistas escapados que ven como esa diferencia de todo. Farmakatzeko eta erorikoa lasterketa. Orain airetik ikusten ditugun drone bidezko irudi hauetan, abaltizketara iristen ikusten dugu. Ziako elmuga.netara garaipenaz gozatzeko modu ere izan du garaipen. We're Basque. We are Basque. Mañana la clásica de los muros, salida de meta en Pamplona. Ahí tenemos el gol, caída de Maverazi. eta benetan labora escucha. Solamente para la línea de meta. Ahí vemos también esa convicción y el buen trabajo. También está 10K por las calles de la ciudad de Zaragoza. Qué imagen la que estamos viendo ahora. Ojalá podamos vivir un gran espectáculo. La verdad es que esto es impresionante, las imágenes que nos estamos ofreciendo son increíbles. Yo creo que está dando más de lo que... No sé si le va a pasar factura a mí. Hortuak prestatzen, bigarren txandakoak. Lalo bero bat emango diogu, animatu. Gaina, berehala izango dira San Miguelko gainean lasterketa buruan diren 3 txirrindulariak. Kilómetros de carrera. Ea espremi horretan, A todos aquellos que no vais siguiendo, los 5 ciclistas escapados que ven como esa diferencia de todo. Farmakatzeko eta erorikoa lasterketa. Orain airetik ikusten ditugun drone bidezko irudi hauetan, abaltizketara iristen ikusten dugu. Ziako elmuga.netara garaipenaz gozatzeko modu ere izan du garaipen. Eta bueltan gara.
Bueltan gara eta ikusten dugunez ihesaldia dugu lasterketa buru, bi txirrindulari, 83 zenbakia eta 275 zenbakia, 83 zenbakiarekin Lemargot Kilian 2 minutu 53 segunduetara sailkapen nagusian, beraz ez luke arriskutsua izan beharrik ez bazai eskutatik joaten pelotoiari lasterketa eta 275 zenbakiarekin lasterketa buruan dugu Morin Ben txirrindularia, hau bai arriskutsuagoa askot, 52 segundutara bai dago sailkapen nagusian, zehazki lehenengo postuetan 9. postuan, 275 dorsala, bai, 275 dorsalarekin 10. postuan Ben Morin, eta ikusiko dugu orain pelotoiarekin duen distantzia, seinalera moztu izan dugu, eta orain jakingo dugu nola doan lasterketa ematen duenez Astigarrako bentaren gainerantz iristear dira, eta ikusiko dugu nola egiten duten pasoa puntuagarria da kasu honetan Astigarrako bentako igoera hau, eta lehenengoak 3 puntu, ez barkatu, bai 3 puntu eta bigarrenak 2 puntu izango ditu, irudinez 83 dorsalarekin lehen postuan pasada eta atzerantz begira, bai pelotoia gainean dute, beste bi txirrindulari datozki atzetikan, Specialized 31 taldeko txirrindularia eta atzekoa Total Energiko txirrindularia dirudi, baina ez dut guztiz argi ikusi atzetikan pelotoia. Luze, beste taldetxo bat beraien jarraipenean, eta ematen duenez sua piztu da lasterketa buruan 74 kilometro amaierarako, eta orain bai beste zerbait, mendiko liderra da atzetikan datorren txirrindularia, bera Piz Matthew da 21 dorsalarekin, eta bera ere 22 segundu soiletara dago, lasterketa buruan beraz, iesaldi arriskutsa benetan, bi txirrindulari daude erdan, minutu batetikan bera liderretikan, sailkapen nagusian, eta hori dela eta atzean lanen hasi beharko dute liderraren taldeak, Stade Tolosain taldeak, aipatu dugun bezala saioaren hasieran Johan Blanc dugu maillot horiarekin, lidertzarekin, eta egia esan esperotako egoera da hori Johan Blanc txirrindulari izugarri ona, palmares izugarriarekin azkeneko asteetan irabaztetik datorren txirrindularia, eta iesaldian bi txirrindulari izateak minutu batetik berako tartearekin sailkapen nagusian, ez da bere gustagarri izango tartean 3. sailkatua Matthew Piz izana gainera, atzean lan egitea tokatuko zaio Johan Blancen taldeari, bestea esan dugun bezala 10. sailkatua da Ben Morin txirrindularia, eta gainontzeko taldekideek, ieskideek ikusiko dugu ze jarrera hartzen duten hori egoera horren jakinaren gainean daudenean. Ikusten dugu pelotoiak atzean ez duela geldialdirik kasu honetan, luze dator Astigarrako bentako 3. igoeratikan, puntuagarria izan den igoera horretatikan, eta ikusiko da nola evoluzionatzen duen, baina lasterketa dagoeneko abiatu da beste ritmo bat hartu du, ez du inungo antzik lehenengo pasaran izan duenarekin, eta hemen erasora jo dute sailkapen nagusian hoberena diren txirrindulariek. Oiartzungo herrira gerturatzearekin, bertan iesaldiak berriro ere aukera izan lezake tartea areagotzeko pelotoiari, orain esan dugun bezala, aipatu dugun bezala, errepide zabala dituzte eta pelotoiarentzat oso lagungarri diren bideak dira honakoak, eta honek lagundu dizek ere, hain arriskutsua den hau, kontrolatzen, baina hemen erasorako joera dago, tiratzeko asmoa aurreko taldeetan, baina ez dirudi guztiz ulertzen edirienikan. Tartean, Nobel Akitani taldeko txirrindulari ikusten dugu, honako hau, egia esan, iesaldi ara atzetikan liderra bera erasoa kontrolatzera eta kontrolatu eta aurrera, ez du bere taldekiden gain utzi nahi ardura eta lider izaera hori hartu, eta heltzetik bagateratzeko saiakera hori egin du. Sí, ¿no? Como muchas veces se dice, la mejor defensa es un buen ataque, ¿no? Y es lo que está haciendo el líder de la carrera, Johan Blanc, que vemos que es el portador del maillot amarillo,
y en estos momentos está volviendo a atacar el líder de la montaña, que también va tercero en la general. Entonces, pues bueno, se está convirtiendo ya en una pelea de cara a la general, a falta de 61 kilómetros todavía a meta. Y ahora hay parón en cabeza de carrera, Bai, eta pelotoia hautsi eginda guztiz, pelotoiak integrante gutxi ditu saio hasierarekin alderatuta, eta edo nor indarrez guztiz sendo ez horietako batek bere momentua izan dezake, pantailan ikusten dugun modura, bi txirrindulari dira, geldialdi hau ikusita atzetikan pelotoiaren beste talde datorrela, beste zatia datorrela ere ikusi dugu, baina bi txirrindulari bere momentua ikusi dute, eta atzo sufriten iritzen talde hori, Hagens Berman Jaco taldeak aprobetxatu du geldialdi hau bere taldekide bat aurrera joateko, eta berriro ere oihartzun dugu kale arriskutsuagoetan metro batzuekin sartzeko bere atzetik handator Saint Etienne taldeko txirrindularia, oso aktibo Saint Etienne talde frantsesa etaparen lehenengo erdi honetan, eta eskertzeko da horrelako jarrerarekin etorri zana, hain garrantzitsua zaien lasterketara, ez da gutxiago ere. Bertan ikusten dugun txirrindularia bi dorsalarekin doan txirrindularia da, bi dorsalarekin Dan Dickman dugu, hau ere 40 segundu soiletara dago Jaco taldeko txirrindularia, eta arazoak handiagotzen ari zaizkio karrerako liderraren Johan Blanqui, sailkapen nagusia lehiatzera etorri diren txirrindulariak dagoeneko erasoa jotzen, eta minutu batetik hanbera 10 txirrindulari daudela kontuan izanik, ez da harritzekoa horietako bati, tartea ematen utzi beharra. Atzo giroan ikusi genuen, ze gerta daiteken horrelako egoeretan, eta kontuan izan behar duzun horietako bati metro batzuk uztea askotan arriskutsuak izan daiteke. Ikusi dugu oraingoan, aipatu dugun Dan Dickman honek errelego askatu diola ieskide duen Saint Etienne taldeko txirrindulari, eta honek ezetzkoa esan diola, jakinararen gainean ze errenta duen eta ze interes dituen Jaco taldeko txirrindulariak. Agian tokatuko zaio lehenengo metro haue, lehenengo tartea berari soilik erekitzea, eta aurrerago akordiora edo iritsi daitezke bien mesedeko den akordio horietakoa dela, eta erreleboka hasi bi txirrindulari hauek tarte ateratzeko atzetik datorren pelotoiari atzetikan ere beste taldetxo bat ikusten dugu metro batzuk harturik talde nagusiari, eta orain piztu da sua egiako lasterketan Gipuzkoako klaseko bigarren etapan. Tropelan geldialdia ikusten dugu, tartean 6 bat, 7 bat korredoreko talde bat egin da, eta oraingo pasaera, esango nuke lasaiagoa izan dela erorikoen aldetik behintzat, tropela txikiagoa da ja, bainat, hasieran atera diren txirrindulari guztietatik, erdia falta dela esango nuke gutxi gora bera, eta hemen ikusten dugu, tropelak ere beste lasaitasun batekin hartzen duela buelta hau. Ikusi behar dugu tarteko talde horretan nor dagoen, norrez, eta aipatu bezala, hemen egiten ari diren, edo lehiatzen ari diren sailkapen ezberdinetan, bakoitzak ze interes daukan azertu beharko dugu, bai Euskaldunaren maiota bat defendatzeko, tartetako helmugak eta mendiko sariak defendatzeko, eta baita ere denborazko sailkapen nagusia defendatzeko edo erasotzeko. Bai, ikusi dugu atzetikan bi talde handiago bazetorrela pelotoira, baina geldialdi horrek aukera ematen die orain aurretik doazen txirrindulari hauei bidea egin dezaten. Eta ikusiko dugu nolako errenta hartzeko gai izango diren txirrindulariek. Esan duzun moduan dagoeneko taldea txikiturikan dago, eta atzetikan iritsi indarroiek ikusiko dugu zer erreakzio egiten den talde nagusian pelotoian. Luze pelotoiaren atzekaldea, egia esan, eneko ugarte mindia ikusten dugu bertan 163 dorsalarekin tarteko helmugan orain 3. pasadena, eta momentuz lider virtuala izango litzatekeena, horretarako beste punturen bat eskuratu beharko luke, edo bestela lehenengo postutan eritsi karreraren amaieran. Horretarako tarteko helmugetako puntuak dituzten txirrindularien artean posizio berena lortu beharko luke, eta esan bezala bi talde kontatu dira, eta oraintxe bertan eman digute Astigarrako bentetako lehenengo mendiko sariaren pasaera. Lehenengo igaro dena 83 zenbakia da,
Kilian Lamargot, Nubelak iteneko txirrindularia. Bigarrena 275 zenbaki izan da Ben Morin, Waltersley R eta B Cycling Temekoa. Eta azkenekoa 11garren dorsala izango da David Gaffney, Team 31 Specialized taldeko txirrindularia. Bai, hasiera lehenengo pasaran ikusi dugun bideo horietatik bueltan datoz, eta iesaldia dagoeneko osatu dela dirudi, eta Imanol, tristura da, baina egia esan euskaldun gutxi ikusi ditugu bai iesaldi honetan, edo ez dirudientzat bate bat sartu denikan, eta atzetik datorren talde nagusian ere ez dirudi inor zetorrenik eneko Ugartemendia talde esten hanpoko taldekiteren batera ikusi dugu, baina oso euskaldun gutxi dagoeneko pelotoi buruan. Ikusten dugu, 8 bat txirrindulari elkartu direla, berriro ere Fortalezako biraje horretako kurba arriskutsu horretan gaude. Atzean hemen Eritza Etxega ikusten dugu momentu oro, 124 zenbakiarekin hanpo taldeko txirrindulari, atzo eroriko bat izan zuen, baita ere ikusten dugu Arabako selekzioko kide bat, Besa Laboral Kutsako taldekide bat ere bai. Ikusten dugu, tropelaren erritmoa ez dela oso bizia izango, atzetik txirrindulariak sartzen ari baitira. Nahiko genuke jakin zein den tartea momentu honetan, eta ikusten dugu hemen erritmoa oso bizia dela. Eta zalantza ditugu talde izten ari den partaide hori euskal txirrindularitako bat ote den, edo kanpotik etorri den txirrindularitako bat, baina hemen dagoeneko lasterketa azkar doa, eta dirudi bidea egingo duen iesaldia osatu dela lasterketa buruan. Aipatu dugu eneko Ugartemendia tarteko helmugetan lider doala virtualki, eta egia esan ez da inongo erokeria hori eskuratzea, zeren eta azkeneko tarteko helmuga soilik geratzen da, beste puntu dituen inorrek ez baluke punturi lortuko oraingo pasadan, aipatu duzun bezala metako posizioan izango lukete, sailkapen nagusiko posizioan izango lukete lehiatu beharra, tarteko helmugen maiota jazteko egia esan eneko Ugartemendia denbora desente du galdua sailkapen horretan, beraz maiotaren jabe izan badu saioaren eta klasikoaren bukaeran beste punturen bat eskuratu beharko luke. Hori lortzeko lehenik eta behin iesaldi hau pelotoiak hartu beharko luke, baina lan egin beharko dituzte. Atzo sentsazio txarrarekin ibili ziren Jaikoko txirrindulariak atzetik antiraka ibili zirenak gaurkoan 2 sartu dituzte iesaldian, eta atzetik tiraka ibili beharrean aurretik tiratzea erabaki dute iesera jota 2 Jaikoko txirrindulari, beste txirrindulari bat Waltersley talde holandesak, beste txirrindulari bat Harrogate Nova Raceko talde ingelesak, eta gainontzeko txirrindulariak Saint Etienne talde frantseseko txirrindularia, eta Pension Howes talde ingeleseko txirrindularia da. Hemen dagoeneko bada ulertzen dire, elkarren artean ulertzen direla garbi dago, eta denak izugarrizko emanean doaz hau. Iruditzen ez duen arren, malda hondiko gunea da, Oiartzungo lehen aipatu dugun igoera hori da, hemen tarteak egin hori dira beste karretan, eta orain bide gurutzea nondik hartu arazotxoak, baina arazoak izan baituzte, imaginatu pelotoian izango dituzten lanak, zigizaga hori egiteko, azkeneko 100-200 metroak maldaren gaina hartzeko, eta maldaberan abiatuko dira leno erorkera izan den maldabera hori egingo dute, eta naiz eta maldabera erraza den ikusi dugu leno maldaberen amaieran, arriskua badela hemen pelotoiaren atzekaldean, eta aipatu dugu bezala aurrekoak oso ondo egotzen diren arren atzean sufritzen den malda horietakoa dago. Eta desgasteak eragindako lehen lerketak ikusten ari gara tropelean, bainat egia da, orain arte tropela bitan zatitu dela, erorketak egon dira, zulatuak ere bai, baino hemen ikusten dugu berondo 85garren zenbakidun txirrindulari honek, desgasteagatik lehertu duela, motorra lehertu zaio, horren beste malda, horren beste kilometro, atzo ere lanean arituko zela dudik ez dugu, azkenean ziklista ona dira, baina gaur eguna ez izateaz gain maldak eta bideak bere lekuan jarri dute aurrean. Izugarrizko abia dauran, Oiartzundik apera, eta berriro ere Astigarrako bendetako igoerarantz doaz, 4. aldiz igoko dute dagoeneko, oraingoan ez da puntuagarria izango, berriro ere egiako helmugako pase horretarantz joateko, eta bertan azkeneko tarteko helmuga izango dute, lehiakideek. Hay que insistir otra vez que en la primera vuelta ha habido una caída
al final de la variante de Oyarzún, tramo donde van a pasar seguramente, bueno, van a pasar en pocos minutos esta cabeza de carrera. Mencionar, pues bueno, que es una curva bastante mala, donde suelen acumularse varias caídas, y esperemos que en este paso, pues bueno, la carretera haya mejorado un poco la condición, o que los corredores hayan aprendido la lección en la primera pasada. Eta karreraren lider den Johan Blanki zaildu egiten zaizkio gauzak, Jeiko taldeko txirrindularitako bat Dan Dickman bai da, 42 segundutara dagoen txirrindularia, sailkapenean 8. doan txirrindularia, eta gainera taldekide batekin burua hartuta dabilena izugarrizko mina egin dezakonek sailkapen nagusian, eta apostu sendoa litzateke, intentzio garbia duten Jeiko taldearentzako. Atzo esan bezala lanean aritu ziren izugarri, gauzak ez ziren nahi bezala izan helmugan, eta hori aldatzeko intentzioz inongo beldurri gabe abiatu dira. Orain lehenengo erorkera izan den kurbarantz gerturatzen ari dira, ikusiko dugu nola hartzen duten oraingoan txirrindulariak. Bidea ere lehorrago dago, baina arriskua bertan da. Aipagarria ere baina, atzo komentu genuena, guzti lasterketa izanik txirrindulariek pinganillorik gabe daude, beraz, bai liderarentzat eta bai beste txirrindulari guztientzat, egoera kontrolatzea are zailagoa da, ez? Beste kasuetan zuzendariak izan ditzakete autoetan gu hemen egiten ari garen kalkuluak eta bilaketak egiteko, baino Johan Blanken posizioan jarrita, da lasterketa momentu oro ernebili beharko lukena, eta kasu honetan, bainatik komentatu bezala, Jages Berban Jeikoko txirrindularia aurretik joan zaio taldekide batekin, agian momentuan indarrek izan ez duelako, edo gozala eskapatu zaiolako. Hemen izan da lehenengo itzulian erorketa bainat, ez dugu ezer arrarorik ikusten, egia da lurra pixka bat guztiagoa dagoela, baina hemen berriro ere Oiartzungo irteran daude, Astigarra aruntz joango dira orain, Astigarrako bendetako bigarren pasadera egiteko noranzko honetan. También comentábamos que los corredores acaban de terminar la bajada de la variante de Oyarzún, han pasado los 2 puntos donde ha habido caídas la primera vuelta, han pasado sin problemas. Podemos observar también que han metido el coche neutro detrás del coche del juez. Esto quiere decir que puede que no sea la ventaja mayor que 1 minuto, pero tienen una digna ventaja como para que sean cubiertos por este coche. Eso no suele ser buena señal para los corredores que tienen que defender, en este caso para Johan Blank, para el corredor que tiene que defender la general. Eta ikusi dugu, sailkapenean 6. doan Harrison Dainty ere, iesaldian dela, beraz, ez da bat arriskua sortzen duena, baizik eta bitxirrindulari dira interesa handiekin lasterketa buruan doazenak, eta atzean ikusten ez dugun arren, imaginatzen dugu Johan Blanken taldeak, dagoeneko ez badago, hemendik gutxira, lanean hasi beharko duela, egia esan, ohituta daude horrelako egoerak konpontzera, talde handia da berak ekarri duena, baina lasterketa maldagora jartzen ari zaio, orain jarraian igoko duten, Astigarrako bentan maldaren moduan azte abiaduran, eta hemen akordioa dagoen bitartean, zail izango dute atzetikan, haueri distantzia laburtu. Jagen Berban Jeiko taldeak bere apustu egin du dagoeneko sailkapen orokorrari dagokionez, handikan daukagu hemen horreko taldean, eta bera da interesatuena talde honetan, intentzio osoz iratzeko, behintzat bere taldikidirakin, gero ikusi beharra dago, bere indarrak eta zaindu beharko dituela, Basozabaleko azkeneko igoerarako baita ere. Hemen daude, txirrindulariak Astigarrako bentetara igotzeko hasierako falso oian horretan. Hemen ikusten dugu lasterketa buruan dauden txirrindularien zerrenda, baita elkapen orokorrean duten posizioa eta denborarekin batera. Bai, sailkapeneko 6. ikusten dugu, 10. eta 15. Arriskua sortzeko aukera duten horiek, eta honek egia esan, lasterketa izugarri polita jartzen digu azkeneko 50 kilometroetarako. Lasterketaren erdia Ekuadorra igaro berri denean,
lasterketa etapa bera jokoan eta sailkapen nagusia ere jokoan. Oraintxe jarri digute 12 segunduko abantaila duela taldeak, gehiago zirudien egia esan, ikusiko dugu hori horrela edo regulatzen den tarte hori, baina 12 segundan hasi eta 33ko tartean nahikoa luke seigarren sailkatuak lidertzak kentzeko, orain lider den Johan Blanc txirrindulariari. Bai, baina, egia esan, jukiek ez dute ematen 12 segundoko tartea besterik dutenik. Baina, ikusi daiteke, tropelean ze intentzio dagoen, txirrindulari hau, ez tropelean eta ez iesaldian posizio zail batean geldu ditu da. Eta, ez ikusten dugu baita ere, Johan Blanc berak eta taldeak, egoera gestionatzeko lasaitasun puntxu bat duela, edo eta bestela indarrik gabe daude bietakoa deinat. Bai, eta argi dago hemen 12 segunduko tartea baino gehiago dagoela, bide luze hau ez da 12 segundutan soilik egiten, eta atzean gainera ieskideek kotxeak sartuak dituzte, beraien eta peloteren tartea handia dela erakutsia, ze orain ikusten dugu denbora tartearen markagailua gaizki dagoela, eta azkar erreferentzia ziurrik jasotzen dugun, baina gure ustetan minutu inguruko tartea izango du iesaldia, gehien tartean kotxe neutroa sartu dutela kontuan izanik, horrelako denbora edo tarte adagoenan egiten den mugimendua hori organizazioaren aldetik, eta zergatik ez aipatu organizazioaren aldetik txalotzekoa beste behin ere, Gipuzkoako klasikoa antolatzeko izan duten profesionaltasuna eta eman duten aukera, gazteek eta zergatik ez guk ere hontaz goza dezagun. 50 kilómetros a meta, en este segundo paso por la venta de Astigarraga, en este sentido por lo menos, sería ya el cuarto paso general, en el que no tendremos paso no habrá puntos de la clasificación de la montaña, pero sí tendremos meta volante en el paso por las calles de guía. Parece ser ahora que el equipo Hagens Bergaman Jayco está tomando las riendas de la escapada, pero con cierto punto de tranquilidad, sabiendo que ya tienen cierta ventaja con el pelotón y ahora es cuestión de gestionar bien las fuerzas y tratar de llegar con el más amplio margen posible a la última subida de Basozábal, siempre pensando en que tienen la capacidad de mantenerse aquí. En todo caso, Johan Blanc y su equipo, además del Team 31, sobre todo el equipo de Johan Blanc, tendrá que tomar las riendas del pelotón siempre y cuando tenga efectivos para ello. Bai, noski kaltetu nagusiak beraiek dira, gainontzeko txirrindularieri esan 6. postua eduki edo 9. postua eduki puntua da arte horrelako garrantzia ez duen egoera da, eta Johan Blancen taldeak ez dugu ikusorengoz talde burua hartu denik, pelotoi burua hartu denik, baina eskuetatik joan poslezain egoera da honakoa, 3 txirrindulari bai dira orain lasterketa buruko taldean 30 segundu edo minutu batetik kanberako errentan daudenak, zehazki 2, 52 eta 33 segundetara, eta beste bat minutu eta 19 segundetara, baina gaurko errepideak ematen duten aukerekin indarra ez baldin bazara, tartea handia dugutu soilik egin dezakete, bakarri joan eren. Orain, Astigarrako betaren 4. igoera, aurpegiak egia esan, sufrimendu aurpegia dituzte txirrindulariek, eta ikusiko dugu nolako evoluzio izaten duen, orain arte ikusi dugu pelotoiak bere legea jarri duela behin Maldabera asterakoan, baina horrelako tarterik ere dugu ikusi gaurko saio guztian, eta honek apostu serio egin du, talde honek apostu serio egin du, metarako bidea hartzerakoan hemen 3 lasterkar ikusten ditugu pelotoia eta lasterketa buruaren artean, baina garesti atera behartzaile behintzat aurrera iristen badute egindako esportuak. Esaten genuen baita ere, Stade Toulousain Johan Blancen taldeak ez ezik, Team espezialai taldeko txirrindulariak ere, birplanteatu beharko dutela beraien lasterketa. David Gaffney dago eta sailkapen orokorrean 2. postuan, 4 segundotara, eta azken fine, Maiotaren erresponsabilidadea bere gain ez duten arren, sailkapen orokorreko posizio hori babestu beharko dute, eta azkeneko Basozabaleko pasaeran, beraien karta jokatu beharko dituzte, beti ere, horretarako aurreko multzo hau harrapatu beharko dutela kontuan izanik. Arrazoi osoa, espezializatu 31 taldeak, 2. postuan 4 segundutara datuen
txirrindulariaren interesak babestetikan ere lan egin beharko luke pelotoi atzekaldean, hori oso ondo etorriko zaio Johan Blanken Estrella Tulusain taldeari, eta bi taldeen artean agian aurreko taldeara gerturatzeko saiakera egin dezakete. Egia esan espezializetu 31 taldeak ere taldekako sailkapena du bere eskuetan, eta aurrean bileiko taldeko txirrindulari izanik hori ere arriskuan eta hori ere gal dezakete gaur bezalako egun batean. Bi detaile mentzionatzearren, 13ko tartea ematen digute bigarren multzoari, esango banuke bigarren multzoa hau dela momentu honetan, eta Johan Blanken taldearen jarrera, berezi ikusi ezakegu, ez 43 zenbakia bigarren talde honetan sartu dutelarik, Romain Guez izango litzake txirrindulari hori, eta 53ko tartea duen txirrindularia da sailkapen nagusian. Bai egia da, Johan Blankez gain, bera dela sailkapen orokorrean gertuen dagoen txirrindularia, eta modu honetara, Team 31 Specialized taldeari, beste presio gehigarri bat sartuko liokete, ez? Baina ez dut uste apostu honena denik egia esan, dagoeneko, hirugarren taldeari jarri diote pelotoi eta lasterketa buruaren artean jarri dute minutu eta 13ko tartea. Tarte oso esanguratxo, ez dakit klasika guztian ikusi dugun horrelako tarterikan lasterketa burua eta pelotoiaren artean. Eta zailtzen ari zaio, aipatu dugun zela, bai Specialized taldeari, bai Johan Blanken taldeari lasterketa kontrolatzea. Aurrean, geldialdirik ez, egia esan lasaitua ere lehenoko abiaduraren intentsitatean ez doazela ere garbi da, baina hauek ere dagoeneko berri izango duten mototikan edo kotxe neutrotikan, berain eta pelotin arteko tartea zenbatekoa den, eta orain berain arteko apustuak eta berain arteko arazoak izaten hasiko dira. Laster berriro ere egiako tarteko helmugan izango dugu lasterketa, eta ikusiko dugu nor izango den helmuga honetan lasterketa bu. Esan bezala, Hagens Berban Jaikoko bigarren taldekideak hartu beharko du momentu honetan lasterketa buruaren Peñasain, Viveros San agintea, eta hor ikusten dugu tunela pasa berri dutela, momentu honetan Basozabaleko bidera sartuko dira txirrindulariak, beti ere iesaldian sartzeko errestasuna izango dute tropelarekiko, eta pentsatu nahi dugu tropelak ere lehenengo pasaera egin dutela kontutan izanik, kontu puntu hori edo arrisku gestio puntu hori ongi eramango dutela. Están a punto de llegar a la rotonda grande de Astigarraga, donde estaba situado el kilómetro 0, y enseguida van a incorporarse a Basozábal Bidea, al camino de Basozábal, que es un punto de los peligrosos, uno de los muchos puntos peligrosos que tiene esta carrera, pero que a la vez hacen del recorrido, un recorrido muy interesante, ya que, como se está observando aquí, da juego a que muchos equipos jueguen sus bazas. Es un recorrido que no es del todo duro como para romper el pelotón en 1000 pedazos, y eso hace que los equipos tengan varios corredores, varios efectivos en el grupo con los que poder jugar, no tanto al final de la carrera, que también en ese punto sobre todo los corredores que en la etapa de ayer hicieron un buen tiempo para la general, pero también con corredores que pongan en jaque un poco tanto la general por tiempos como las metas volantes y los pasos de montaña. Vemos aquí el grupo intermedio, el trío intermedio, mientras que la cabeza de carrera ya ha pasado del punto crítico, digamos, y vemos que no tienen ningún problema para organizarse y gestionar el riesgo que supone este paso. Bai, eta ez dakit zer pentsa daiteken Stade Toulouse taldearen jarrera ikusirik, beraien bigarren klasifikatua minutu eta 53 segundura dagoen taldekidea bigarren talde honetan sartuta, agian ulera daiteke Johan Blankek ez duela egunik onena edo arazoren bat duela eta ezin izan duela asteko lasterketa buruan jarri, eta horrez gain ez duela neko indar ikusten edo neko konfiantzarik berak jokatzeko gaurko lasterketa. Atzera begira bigarren taldetxoa, baliteke pilotoiak gainean izatea, baina oso jokabide berezia
talde frantsesaren aldetik dagoeneko minutu eta 20ko tartea ematen dute lasterketa burua eta bigarren talde honen artean, azkenean bigarren taldeari esleitu diote denbora tartea, eta kostabe hartzaile atzetikan lanean jartzen ez badira, bide hau, tarte hau moztea. Aipatzekoa da, espezialexek 31 taldeak ere interesak baituela hau eskapa hau harrapatzeko, atzo izugarrizko joarekin aritu ziren egun guztian zehar eta dudarik ez dago indarra badago oraindik pelotoi horretan, baina antolatzea falta da eta ez da ere ohikoena hiru taldekide edo hiru pertsona eskapatu eta horieri harrapatu ezin izatea ez da ere lehengo taldea garbi dago oso indartsu doala aurrera, baina bigarren eskapada hori ere kontrolatu ezin izatea deigarria da gutxienez, gainera aipatu bezala bi talde nagusiak falta izatea pelotoi buruan eta karrera buruan gutxitan ikusten egoera, eta honek zein egin dio mesede? Jeiko taldeko txirrindularieri, asteko bi txirrindulari bai dituzte talde buruan, bestetikan atzoko min hori arantza hori ateratzeko aukera dutelako, eta horrez gain iesaldian dauden beste bi eskapatueri ere Buller Lilian talde Buller Lilian txirrindulariari minutu eta 19 bai dago sailkapenean dagoeneko Johan Blanc liderraren aurretik egongo litzateke, beraz aurrekoekin jolastuko duke bere partida eta 6. klasifikatu doan Harrison Dainty txirrindulariari. 33 segunduko errenta bai dauka eta oraintxe lider virtuala izango litzateke karreraren 52 kilometro faltan. 24 tarte hau talde hirukote honekiko dela ziurtatu dezakegu. Irudiak talde bakoitzaren posizioa ikusita ez, lasterketa burua ja egiarontz dator, non tarteko muga izango dugun, eta estatu zan taldeko txirrindulariak, errelebora pasatzeko ez du beldurrik, eta ikusi beharko genuke tropelean zenolako jarrera dagoen. Comentábamos que este es el trío intermedio que rueda a 1.26 de cabeza de carrera, que está ahora mismo en pantalla, que viene en dirección ya a Eguía. Bai, eta Laster lasterketa buru diren talde honetan ere jakinda minutu eta 30ko tartea dutela bigarren taldeari eta pelotoiari hortik gorako taldea dutela, hemen ere beraien interesa defendatzen hasteko unea iritsiko da, egia da oraindik 40 kilometro falta direla, baina Laster hemen sailkapen nagusiko 3 pertsona daude, horrez gain beste 5 lehiakide daude etapa lehiatu nahi dutenak, eta gainera tarteko helmuga hemendikan kilometro gutxitara lehena pasatzen denak lasterketako lider virtual modura jartzeko aukera ditzen. Momentu honetan Beñat Sainz lehenengo txirrindulari euskaldunaren hitzak entzungo ditugu atzoko etaparen ostean. Beñat Sainz, Viveros San Anton Marduko txirrindularia, gaur Lazkako metan lehen euskaldun zerkatua, nola junda karrera? Karrera hasieratik oso azkarra junda, eta lehenengo puertu ez dugu oso azkarriko, nire gaintzan apurtu da gana, eta bigarren grupuan jutia lortu dut, eta ja ordizira jazen arrapo diteu, baina ja Lazkao mendin indarrak ez dugu oso ondo, eta azkenean lehen euskalduna izateakin konformauta. Eta biharko karreran inguruan, ikustea kolokazioa klabe izango ala, bide iztu asko ite dituelako, eta gana ematen zaioko geha, maiota mantentzeko. Eskerrik asko eta suerte asko. Zuri. Eta ikusten dugu pelotoia ez dagoela bat urruti, Bat 33 baldin bada referentzia hirukote honentzako, tropela bat 50, 2 minutura gehienez egongo da, eta hirukotea barrapatzen ari dira. Horrek esan nahi du, talderen batek ardura hartu dela Beñat. Bai, ulertzekoa da, egia esan, orain arte gertatzen ari zena, etzen ulertzekoa, hirukote hau kontrolatu ezin izatea, hirukote hau kontrolatu ez izatea berezia zen esan, gaina ikusten dugu, erasoak direla pelotoia, naiz dela inongo talderen lidertzarik, eta berezia da benetan, jarrera hau dagoeneko lasterketak ies egiten ari zaiela esan daiteke, lehen talde hau minutu eta 30ko langa gaindituta, eta oso seguru ikusten dira beraien egoeran, egia esan, orain hartuko ditugu metatikan pasatzerakoan tarteak guk eskuz, eta
esango ditugu bai lasterketa buruak lehenengo bigarren taldetxo honekiko duen tartea, baita pelotoiarekin duen tartea ere, egia esan pelotoia txikitua ikusi dugu, eta hemen lasterketa burua metako zuzen bidean ikusiko dugu nork igartzen duen lehenengo, ez du ematen inorrek lehiatzeko intentzio hori duenikan, bigarren dorsalarekin datorren txirrindulariak ematen du igaroko duela buruan, eta agian konfirmazio faltan lider hartuko duela sailkapen honetan, tarteko helmuguen sailkapenan. Atzeko hirukoteari oraindik ere falta zaio pixka bat, metatikan kilometro bat inguru daude, eta horrek esan nahi duena da, minutu eta 37 tarte hau txikitu baino gehiago handiago zen ari zaiela pixkanaka. Orain pelotoian den irudiak ikusi nahiko genituzke, jakiteko talderen bat den buru hartu duenak edo ez. Hemen pelotoian geldialdia ikusten da, eta aurreko entzat izango dela etapa dirudi, gauzak horrela, pena da Euskaldunikan ez izatea bertan, baina azkenean aipatu dugu bezala horrelako karrerek, horrelako lasterketek, horrelako bideek norbera bere lekuan jartzeko gaitasuna dute, metro bat laua ez duten lasterketak dira honelakoak, eta argi dago hori ikusten ari garela. Harritzeko dela ere hemen izen handi asko falta dira lasterketa buru horretan, eta horiek atzetikan jo ez izana oraindikan altura hauetan, momentu honetan lasterketara dagoen bezala ikusita, harritzekoa da, orain izango dute beste aukera bat, metako zuzenbidea ematen duena baino malda handiagoa duen zuzenbidea baita, eta hemen hirukotea lasterketa buruaren ondoren metatik igaur zen, eta beraien atzetikan pelotoia denbora gutxira dator, limusin taldeko txirrindulariak buru harturik, eta orain bai ikusi dugu Johan Blanc taldearen txirrindulari bat tiraka, eta bere kurpilan liderra bera, talde nagusiari erritmoa jarriaz sofritzen ikusten dugu pelotoiaren atzekaldean, erdikaldean txirrindulariak, eta hori da hori desberdintasuna lasterketa buru diren eta pelotoiaren atzekaldean dauzen txirrindularien artean. Egia esan, bazen garaia Johan Blancen taldeak buru hartzeko, baina esan beharra da txirrindulari bakarra zela bertan lanean izena, eta agian horrek esplikazio asko ematen ditu lasterketaren egoerarekiko. Lasterketa aurrera doanean, Johan Blancek ez baitu nahiko taldekiderik atzetikan tiraka joateko, eta horren ondorioz tarte hau ez doa handiagora. Zuri zer iruditu zaizu Imanol, ikusi dugu Johan Blancen taldekide bat pelotoi buruan jarrita erritmoa jartzen, baina taldekide bakarra zuela iruditu zaineri, eta aurrean dagoen erritmoa eta ulertzeko modua kontuan izanik ez dute suste pertsona bakarrarekin tarte hau laburtzeko gaitasunik izango denik. Pasaera ikusi ondoren hartutako tarteak 1:46 minutukoak izan dira, tropelarekiko ikusten dugu orain tarteko hirukotea ere harrapatu dela tropelak, beraz 1:34ko erreferentzia hori tropelarekiko izango litzeko momentu honetan, ikusten dugu tropel guztia usten ari dela, eta Team 31 Specialisteko txirrindulariak ere ez daude gustora. Aldi berean, komentatu Johan Blancek niri bi txirrindulari zituela iruditu zaitela, bat aurreak kaldean txikoan eta bestea parean zeukan. Beraz, sensazio ematen du, Johan Blancek lasaitasun puntu batekin hartzen duela eskapadaren kontu hau. Ez ala Team 31 taldeko txirrindulariak. Ikusiko dugu Johan Blancek zer duen buruan, eta egia da, momentu batetik bestera, iesaldi hori harrapatzekotan, momentu izan nahi zaiola. Bai, jarrera hau ere berezia da, 31 Specialist talde arekiko, ez dakit nola esan, bi taldeen onerako lanean egon zitezken bai Specialist bai Toulousaen taldeak, baina horren ordez, erasora jo du 111 dorsalak, David Gaffney dorsalak, bigarren sailkatua da Johan Blancetik 4 segundutara dagoen txirrindularia, bakarlanean aurrera doan txirrindularia, eta erabaki gogorra, eta ez dakinik
onena ote den minutu eta hogeiko aldea eta bakarlanean harrapatzeko saiakera egingo du sailkapenean bigarren doan David Gabney txirrindulariak 4 segunduko errenta Johan Blankekiko dagoeneko badu, baina luz egin behar zaio azkeniko 38 kilometroak bi lasterkari sartu berri zaizkionean bere iesaldean. Sensazio ematen du, tintzertiban espezializateko txirrindularien talde honetan, Johan Blank bera sartu dela baita ere, Ez, esango nuke Jaiko taldeko atzekua esaten dut, atzian beste laugarren txirrindulari badaka ruedan tintzertibaneko txirrindulariak ez dakit horiz jantzita dago, baina ez dakit lidera bera den edo beste taldeko txirrindulari baden. Hala ere tropela ez dago urruti ikusten dugu hor, beste 20 bat txirrindulariko taldetxo bat egin dela eta tropela dena hautsi dela. Hemen bidea bitartean, tarteko helmugen pasara ikusten dugu, Dihkan pasada lehenengo posizioan, Keteringan bigarren eta Bruyer hirugarren. Gaurko etapako tarteko helmugen sarirako beraz, empate bikoitz izango nuke, 245 zenbakiaren artean, Sacha Perrin eta bi zenbakien artean Dan Dihkamen artean. Hori beraz, gaurko egunean, posizio aurreratuena lortzen duen txirrindularia izango da, eta gero puntu horiek, sailkapen orokorrera gehituta, sailkapen orokorreko mailua eramaten duen ikusi beharko dugu. Bai, eta orain aldaketa egon da pelotoian, 30 segundu inguru jandizkiote lasterketa buruari, hemen ikusten dugu liderra, taldekide baten laguntzaz, lasterketa burua bi denbora kendu nahian, eta berezia Jaiko taldeko txirrindulari badagola beraiekin erreleboka ari zen, ez dakit, nastua ibiliko den edo zein izango den beraien estrategia, baina bai hau olergarriago den jarrera da, Johan Blank bera, espezialist taldeko bigarren sailkatua den David Gabney txirrindularia bere alboan, eta orain denen onenerako erreleboka hasi beharko dute, baina orain ere ulertzekoa da, beraiekin doazen txirrindulari hori guztiak ez erreleboak ematea eta ardura bi txirrindulari horien gain jartzea. Ikusten dugunez, talde honetan, talde euskaldunik ez dagoela uste dugu. Ez dakigu, bainat Sainz bertan egon daiteken, maiot berdea duelako, ala tofautiko txirrindulari baden, momentu honetan, bigarren talde honetan dagoena, eta abantaila bat 16ra jetxi dela ikusten dugu, eta Hagens Berman Jaiko taldeko txirrindulari bat jarrita hemen aurreko posizioetan ziur asko, taldea moteldu beharko luke, baina sensazioa beste bada. Aurrean bi txirrindulari ditu, eta ikusi beharko dugu zein den beraien asmoa. Bai, atzean, ez talde buru, lasterketa burua orain pantailan, hemen berriro ere istutu bat ematen aderi dira karrerari, baina ez da egin nik berriro ere generoso egizaten ez dute direnari Jaiko taldeko txirrindulariak eta guztiz indarturik tiraka ez dute direnari kontuan izanik beraien eskapadak dituztela Harrison Dainty 6. sailkatua eta Lilian Bruyer 15. sailkatua. Berriro ere okendotegi bidean sartu berri da bigarren taldea, eta Team 31 Specialized taldeak hartu du orain, talde honetako ardura pixka bat ez. Bai, bi txirrindulari dira. Johan Blanken jarrera ere pixkat nerviosoagoa dela, ikusten da ditu, kontrolatu beharra duela egoera, bat 19 tartea du. Ziur aski, momentu honetan tiraka dagoen txirrindulariak, sailkapen orokorra izango du buruan, eta ezain beste ja etaparen lehia bera momentu honetan indar asko gastatzen ari delako, lasterketa bukatzeko 33 kilometro faltan. Bai, esan beharra dago aurreko taldea harrapatzen badu, oso alda jartzen zaiola sailkapen nagusia, espezialist taldeko bigarren sailkatua soilik izango luke arerio arriskutsu 4 segundutara bai du, baina ondoren 3. 22 segundutara du eta aurreko atzoko etapan erakutsi zuen nagusitasuna kontuan izanik, harritzeko litzateke talde berean joan da 22 segunduko tartea ateratzea norbaitek Johan Blanki. Orain istutua taldea ikusten, bigarren talde ikusten dugu espezialist 31 taldeak lidertza harturik, tiraka eta tirakari da, eta pelotoia tarte bat atzera joan da. Eta Johan Blankek tirako ez duela dio, Team 31 Specialized taldeko txirrindulariak
behartu egin du ez, erreleboa eman ondoren bere errueda hartuz, baina Johan Blankek ezezko esaten zion buruarekin, bainat, ardura ala ere, hartu beharrean dago, bat 15-eko tartea, ez baitzaio balio 30 segundora iztea tartea, talde hau harrapatu beharra dute. Bai, ez dio ezertako balio. Gero, bigarren sailkatua den David Geffen irabaztea aurretikan hauek, 33 segunduko tartarekin sartzen badira 33 segundutara izango luke gertuen duen sailkatua iesaldian, eta hori da menperatu beharko duen langa Johan Blankek berak eskuratu nahi badu Gipuzkoako klasikoko sailkapen nagusia. Horretarako aurrean arerio handiena bigarren sailkatuaren kide den 6. dorsala da, 6. dorsala duen hori, bera usto egingo bai da ziurrenikan, taldekidearen mesedetarako. Horrez gain, ez dugaztu behar, etaparen alde lehiatu nahi duten txirrindulariak ere badirela lasterketa buruan, eta momenturen batean ez litzateke harritzekoa ardura sailkapen nagusia jokatzen ari diren hori justea, eta dagoeneko batemat ziurrenik relebo batzuk edo beste saltatzen ariko dira. Pelotoian, bigarren taldean ikusiko dugun bezala, ikusten ari garen bezala, Specialized taldeak talde burua hartu du, baina hor bazen 15-eko taldetxo bat, ziurrenikan gehiengoak erreleboak bera ere emango zuen ikusten dugu Johan Blank bera. Talde buruan jarrita, den Specializedeko 3. taldekide bat ere sartu dela dirudi taldean, eta badute ordua, denen artean tirakasteko Maiot Arroxa ere ikusten dugu bertan, eta honek esan iduna, sailkapen nagusiko txirrindulari gehienak bertan izango dira. Maiot Arroxa Laboral Kutxak babestutako lehen gaztearen maiota da hori bai, eta ikusten dugu maiot berdea tofautiko txirrindularia dela, eta Johan Blanken nerviostasuna ikusten dugu orain, bai egoera deskontrolatu dela ikusi daiteke, eta iparraldeko txirrindulari bat dugu tartean, bainat. Bai, postekoa, Euskaldunak izatea bigarren talde horretan, sailkapen nagusian 3 minututa dagoen Bastien Lafitte txirrindularia Johan Blank urduri ikusten da, karrera eskutatik joaten ari zaiola, haserrealdia, orain tiraka jarri da, orain Specialized taldekoek burua utzi dute, hemen ez dago akordiorik, inundik inora ere ez dugu ikusten taldekiderik baute duen Johan Blankek, edo atzean geratuak ote diren guztiak. Ez dirudi, orduan ardura guztia bere esku, Maiot urdina ere bertan dago, baina ez, hemen interesak Johan Blank eta Specialized 31 taldeak dituela argi dago, eta ardura hori dela eta ere bai. Lehen euskalduna non ote den ikusteko gogoz nagoni, pelotoia ere ez dute urrut izango talde honek, ikusteko izango litzateke pelotoian dagoen jarrera zein ote den, agian geldialdia dago liderrak aur alde egin dutela kontuan izanik, baina hauek baiek ez direla geratzen. Lasterketa buru hartu dutenetikan, ez da geldialdi unerik izan, eta hori dela eta minutu eta 13ko tartea, eta tartea hori ondo dengo delakoan nago, baina honek ere gehiago dirudi, minutu eta 13 denbora da, baina atzean azaltzen ez direnerako tartea haundia den seinale. Bai, lideraren maiota dagoen taldetik atzerako tarteak ez bloke haundia behar, hemen tropela egiako tarteko helmugaren ondoren moztu baita, eta azkenean moztu bai, baino tarteak ez lukete asko handitu behar, beti ere atzeko pelotoian, atzeko tropelean indarrak baldin badaude eta interesa baldin badago hori berriro izten. Aipatzen ari ginena, Jeiko taldeko 6 dortxelarekin indarrusten ari da taldearen mesederako, taldeko bigarren dorsala duen Dan Dickmanen mesederako, eta horren mesedere gainontzeko lasterkariak. Orain, etaparen lehia eta lidertzaren lehia noiz hasikote den, interesak noiz banatzen hasikote diren ikusteko irrikitan agoni, hemen beste paso puntuagarri bat Astigarrako bentetatik bigarren pasoa, eta ez dut uste inorrek esprintatzeko asmorik izango duenik atzean ez dago akordiorik, Johan Blankek diratzen du, ondoren Specialized 31ko taldeak, baina hemen fundamentua jarri beharra dago, minutu eta 25 igo da berriro ere diferentzia,
eta hau eskutatik joan dela dagoeneko dirudi 30 kilometro helmugarako, 2 igoera puntuagarri aurretik, eta guztira 3 igoera izan ere, Astigarrako bentaren igoera hau azkeniko ziguko dute Oiartzungo aldetikan, baina hitz egin dugu bezala, aurre ikusi dugu bezala, karrera hautsia benetan, tarte haundiak lasterketan, eta egiako karrerak inoiz ez du egia esan, decepzionatzen. Ez hori da bainat ikusten dugu eguraldia nola ez den argitzen, itxita mantentzen da zerua. Bat 19 tartea da orain tropelarekiko ematen digutena momentu hontan. 3. talde batekiko ematen diguten diferentzia da bat 18koa, beraz Johan Blanken taldea, hor tartean dago. Eta ikusten dugu hemen, Johan Blanken taldea elkartzen ari dela atzeko talde batekin hor, pedalkada itxuragatik Aimar Fernandez de Gorostiz Oiartzunarra ikusten dugu hor 2 taldeen tartean, eta hau da bere momentua aurreko taldean sartzeko. Oso txirrindulari ona da, lasterketak irakurtzen ere badaki, eta lehen euskalduna atzera uzten ari da momentu honetan. Hau da Aimarren momentua, eta hau da 2. talde horretan zetozen txirrindulariak Johan Blanken taldean sartzeko momentu bakarretakoa, baina eta azkeneko 30 kilometrotan gaude. Arrazoi oso une polita da, hemen 2. mailako lehia bat ikusi dugu, Aimar Fernandez de Gorostiz zetorren atzeko talderantz, eta oso garrantzitsua litzateke talde hau hartzea Maldabera hasi aurretik, Maldabera egia da akordioa erra sartuko dutela espezializ eta 30 Johan Blank izeneko txirrindularien artean, ikusten dugu Beñat Sainz moztua dagoela atzeko talderiko, eta Aimar tarte hau isten ari dela izugarri garrantzitsua litzateke Aimarrek talde hau harrapatzea Maldabera hasterako, zeren eta behin Maldabera hasterakoan tarteak ziurrenek haunditu egingo dira bi taldeen artean, eta hemen lehen euskaldunaren maiota jokoan da ikusi dugu Aimar iruditu zen bintzat pelotoiaren edo taldearen atzekaldean sartu dela dagoeneko, eta bere unea izan daiteke hau arriskoan edo izugarrizko hor dagoa botatzeko Beñat Sainzi, ea lortzen duen sartzea ez dakitatzeko txirrindularia otezen edo ez, nik esango nuke bera dela hor tapatu da doan txirrindularia ez dugu ikusten. Bai, eta honek izugarrizko arriskoan jartzen du Aimarrek berak ere tira beharko luke. Dagoena jakinta hemen minutuak ikusi dugu bezala egan egiten bai dute, tartea handitzen doan heinean, eta egia da tarte pixka bat badakatela Aimar eta Beñatek, baina kontuan hartzeko mugimendua dago izugarria, txalotzekoa, eta hemen berak indarra izango balu ere tira beharko luke, harritzekoa da espezializ taldeak orain geldialde izatea hemen, Johan Blankek berak ere ez Maldabera tiratzea, unea baita hemen min egiteko, eta ikusiko dugu nola evoluzionatzen duen Beñat Sainzek izugarrizko presio oraintxe beregan, ez dakigu taldekiderik izango duen ondoan, baina talde honetan sartu gabe geratzen baldin bada, arazo larriak eta jazarpen izugarria egin beharko luke falta diren 30 kilometroetan. Momentu honetan, Beñat Sainzek talde honetan sartzea priorizatu beharko luke, Beñat esan duzun bezala, Aimar Fernandez de Gorostiza eta Bastien Lafitte sailkapen nagusian urruti daudelako, baina gaur bezalako etapa batean ezberdintasunak asko handitu daitezke, eta momentu honetan Beñatekiko tartea nahikoa izanik, Bastien Lafitte eta Aimar Fernandez de Gorostizaren artean egongo litzateke euskaldunaren maiota beti ere, talde honek aurrera egiten duela kontuan hartuta. Bien bitartean, atzoko etaparen ostean, Johan Blankek utzi digun mezu labur bat utziko dizuegu, gaurko etapari begira. Très content d'avoir gagné aujourd'hui et j'espère pouvoir garder mon maillot demain avec mon équipe qui est très forte. Bale, bueltan gara, hortxe lideraren hitzak, eta hemen ikusten dugu Aimarrek egin duen mugimendua eta iparraldeko txirrindularekin batera, maiot berdearen lehian sartu direla. Aipagarria da, maiot berdearen lehia minutu bat eta 43 segundoko tartean dagoela momentu honetan, Beñat Sainz liderra, eta Aimar Fernandez de Gorostiza bat 43ra Aimar bat 43ra dago sailkapen orokorrean, eta Bastien Lafitte Aimarrengandik 5 segundo atzerago. Beraz,
pozgarria da horrelako edertasuna sartzea ere lasterketa honetan, azten lafitentzat albiste txarrak, uste baino gertuago bai dago azteko Aimar bera, eta nola ez, Beñat Sainz egia esan minutu bateko tartea haundia da, baina hemen indarrik ez duen talde batean geratu ezkero, 25 kilometrotan minutu bat, 2, 3 eta 4 ere bai sartu daitezke, indarragoa dira aurreko taldean, geldi aldi atzeko taldean oso txarra da, eta ikusten dugu Aimar bera aurrera egiteko asmoz, taldean erritmoa jartzeko asmoz, badaki zer den, zein den bera postua, garbi du zein den bera postua, eta badaki zer lehiatzen ari den, hori ere txirrindulari batek izan bertuen gaitasuna da, ez? Lasterketa mugitzeko hankak izateaz gain, burua izan behar duen, burua izatea oso garrantzitsua da, aurreko gunean izan ditugun sailkapenak errepasatzea, eta badaki momentu honetan Beñat Sainz atzetik duela, eta badaki lasterketaz gain lehen Euskaldunaren maillota jokoan duela. Momentu honetan 26 zenbakia, Oliver Tregear, Tofauti Everyone Active Majako taldeko txirrindularia izango litzeke tarteko helmugen sailkapen barkatu 26 litzake tarteko helmugen irabazlea. Hemen ikusten dugu lasterketa burua berriro, eta berriro ere Johan Blanc bera da erreleboa ematen ari dena, orain Aimar Fernández de Gorostiza taldearen atzekaldera pasada pixka bat indarrak gordetze aldera, eta esan dakoa, Hagens Berman Jaiko taldeko txirrindularia traban dago bere taldekideak benefiziatzeko momentuan, eta Team 31 Specialized taldeko txirrindulariak ere interesa dute, Beñat, ondo irakurri dugu hasieran zein den borrokan. Baina jarrera ez da honena, ez dute taldeko akordioa ere beraien artean, nire ustez hor liderrak garbi 4 segundutara dagoen David Gaffney txirrindularia da, baina bere bi taldekideek ez dute jarrera zehatzik hartzen, ikusten dugu atzetik taldetxo bat datorrela, bertan Beñat Sainz txirrindularia datorrelaren jakinean gaude, baina harritzekoa da, zen jarrera pasibo erakusten ari den, bigarren datorren, minutu eta 30 datorren, taldetxoa ez dakigu, eta aurrean joan dira, aurreko taldea badoa, geldialdirik ez da, azkar doaz denbora osoan, ez dago arazorik beren artean, erasorik ez dago, eta badirudi denek azkeneko portuan jolastu nahi dituztela euren kartak, bai, etapa lehiatzen ari direnek zein sailkapen nagusiari begira duen lasterkariek garbi dute aurrera egin nahi dutela elkarrekin, eta agian badaunea lasterketa buruan dauden taldeko sailkapen nagusiko kideei begiratu da botatzeko. Hasteko, 264 dorsalarekin dugu 33 segundutara Johan Blancetik Harrison Dainty txirrindularia. Beregatikan tarte gutxira 52 segundutara sailkapen nagusian, alegia 19 segundu soietara Ben Morin talde txirrindularia eta hirugarren sailkapen nagusian Lilian Bruyere txirrindularia minutu bat eta 19 segundutara. Alegia 46 segundu soietara ieskide duen lehen sailkatuetikan. Alegia iesaldian beraien artean lehenengo sailkatuetikan hirugarren sailkatura 40 segundu soilik ez daude azkeneko maldan elkarrekin atera daitezkena. Ikusi dugu Johan Blanc, Specialized 31 taldeko kide bateri ez, lehiakide bateri herrietan edo hitz eginez, esanaz, imaginatzen dugu esanaz, elkarri erasoek eginez, inora ez doazela, gainera taldekide bat talde buru izanik, egia esan Team Specialized 31 taldearen jarrera arraro xamarra ari da izaten etapako egoera honetan. Egoera gestionatzen, zaila da, eta ikusten dugu momentu honetan, beste talde bat elkartu dela berriro atzetik, ikusi dugu uste dut Unai Moran Bizkaiko selekzioko txirrindularia zela tartean, bai Beñat Sainz, Aimar Fernández de Gorostizak taldea garrapatzeko aukera izan du Astigarrako benetako egoeren, eta orain egin dute berekin zijoa zen beste taldekideek ez, tartean Beñat Sainz lehen Euskaldunaren maillota daraman txirrindularia eta Unai Moran. Bai, eta esan daiteke talde horretara sartzearekin kontrolpean jarri duela Beñat Sainzek,
maiot berdearen lidertza, hor ikusi dugu Bastien Lafitte eta Aimar Fernandez de Gorostiza zirela bere lehiakide zuzenenak aurreko taldean sartu direnean gauzak asko zaildu posibilizitzaizkion Beñati eta aurreko taldean sartzearekin arazori guztiak alde batera utzi ditu. Orain erasoa edo erritmo aldaketa azkarra behintzat taldeko lasterketako liderrarena, esan aspertuko zen espezializitu 31 taldearen jarrera ikusirik, baina ez, egoak moztu dizkiote bere erasoari, espezializitu 31 taldeko lasterkari batek harrapatu eta berriro ere geldialdia. Egia esan, ezin da ulertu talde frantsesa izaten ari den jarrera, Johan Blanc bakarrikan talde buru jarrita erritmoa jarriaz, eta lasterketa buruan bitartean Jeiko taldeko txirrindulariak indarrustutzen talde lasterketako sailkapen nagusiaren mesedetan. Hemen Oiartzungo azken igoera egingo dute, errepetxo gogorra, baina bueno, egoera dena dela ikusita, agian atzeko taldean izango dugu erasoren bat, abiadan hartu duten lasterketako bigarren talde honek kurba, hemen ikusi dugun bezala konketak eta lerro zuriak barra direnean, irriste egiteko arriskoa dagoenean, eta txip aldatu dela dirudi Johan Blancek, bera jarri da lasterketa buru, dagoeneko erreleborik ere ez du eskatzen, lasterketa buru ez barkatu talde buru, eta erreleborik ere ez zuen eskatzen taldekideren hori. 20 kilómetros a meta en este momento. Nos falta por recorrer una última subida a las ventas de Astigarraga por el lado de Oiartzun y bajando a Astigarraga. Y en este momento, en la carretera de Basozábal, en vez de recorrer el mismo tramo que han recorrido hasta el momento, tomarán un desvío hacia la izquierda para subir al puerto puntuable del camino de Basozábal, que es de segunda categoría para el día de hoy, con lo cual puntúa el doble que las dos pasadas previas de las ventas de Astigarraga. Es mencionable también que la subida es hormigonada y aunque la bajada sea en asfalto, pues tiene un par de curvas que son muy malas y siempre pueden jugar una mala pasada a quien tenga una presión excesiva. Bai, bigarren taldea ikusten ari gara eta leheno kontuan hartu ez dugun egoera bat ere gertatu da Beñat Sainz talde honetara sartzerakoan. Beñat Sainzek lehenengo 15etan duen postua sendotzeko aukera ere bizirik jarraitzen du talde honetan sartuaz, bestela aukera hori guztiz galduko zuen, baina mutilatzeak egia esan izugarrizko esportu egin da, lortu du sailkapen horretan ere biziriko eta alegia sailkapen nagusian lehenengo 15etan egiteko aukera bizirik edukitzea. Bai, bere posizioa oraintxe bertan 12. lekua da, minutu bat 12 segunduko tartea du Johan Blancekiko, bere taldean doan Johan Blancekiko, eta beraz, lehen euskaldunaren maiota babesteaz gain, ziur nago, sailkapen orokorrean ahalik eta posizio berena bilatuko duela, eta Basozabaleko bidean ez duela hainbeste buruan izango maiotori defendatzea, baizik eta etapa edota sailkapen orokorreko posizio hori ahalik bezain beste hobetzea, eta sorte pixkatekin, orokorren behintzat top 10 egiteko gai den. Bueno, eta hemen orain akordio ez argia da, ez dago inongo talderi erritmo jartzen duenik, esan Specialized taldekoak eta Johan Blanc bera ere desagertu dira talde burutikan, eta erasoka hasi dira, honek egingo duen bakarra lider edo lasterketa buru den taldearen errenta handiagotzea da, eta dagoeneko hitz egiten hasi gaitezke lasterketa aurrean dela lasterketa, eta zergatik ez gauza arrarorik gertatu ezean, liderra ere aurreko taldeko partaidetatikan irtengo dela. Bai, ala da Beñat, liderrak amore eman duela ematen du, oraintxe bertan erasoa lehen urteko sailkapen orokorreko lideraren eskutik izan da, eta aurreko posizioetan desagertu dira. Ikusten dugu nola Beñat Sainz lehenenko euskalduna bere lehiakide zuzenekin kolokatuta dagoen talde honetan, bai Aimar Fernandez de Gorostizarekin eta bai Bastien Lafitte team iparraldeko txindulariarekin. Grupo hau Unai Moran txindulari bizkaitarrak izten duela iruditu zaigu, baina ez du ikusi taldeko aurreneko posizioetan beraz.
Basozabaleko igoera, streamingaren hasieran aipatu bezala, 2 kilometroko igoera bat da, non hasierako rampaia 14%ko bataz bestekoa duen aldapa den. Lehenengo kilometroa betetzen den momentuan 14%ko aldapa du, eta bukaera aldera ere beste 13 eta 15%ko penditzak dituen igoera da. Momentu honetan, ikusi dugunez, Astigarrako betetarako azkeneko igoeran buskatu den bezala, Basozabaleko igoerak min handia egin dezake, ez dakigu norainoko denbora tartea egin daitezken, eta hortxe ikusten dugu Aimar Fernández de Gorostiza lehen urteko liderarekin batera bere herritik lasterketa buruan pasatzen, bainat hori ere txirrindulariarentzat berezia da, sailkapenetaz haratago, eta erne beñat, bi txirrindulariarek aurrera doaz, Aimarrek atzera begiratzen duen eta relevoa pasatzen duen, baino tarteko helmugetako lidera ere erne dago, eta ez dago pozik bi txirrindulari hauek joaten ustearekin. Aimarrek oso ondo ezagutzen duen errepidea da, ikusten dugu hor, badakiela nondik hartu behar diren kurbak, orain Oiartzungo saihesbidean gaude, eta tarteko helmugetako lidera bera da ardura guztia hartu duena korte hau izteko. Bai, zerbait ez zitzaion gustatuko, gazteen sailkapena edo agian buruan izan dezake, eta biak berak mugatu du lasterketa honetako ihesaldi saiakera hau, eta orain berriro ere Johan Blank, ez dakit haserrealdia pasako zitzaion edo guztiz desesperaturik berriro lasterketa buru hartu, eta aurrera doa agian kotxearekin hitz egitera joan da igoeran zehar, eta horrelako notizien aurrean, minutu eta 50 aldea dagoenaren aurrean, gauza gutxi dago egiterik aurrera egin baino. Eta baina zein ikusten dugu orain talde honen aurreko posizioan buru erakusten duena baita ere, aipagarria momentu honetan, bigarren talde honetan dugula lasterketako maioten osotasuna esango nuke ez bainat, lider nagusiaren maiota ikusten dugu, eta Johan Blank ez da pozik, Euskaldunaren maiota ere hemen daukagu, tarteko helmugen ere bai, eta baita mendiko maiota ere bai. Lehenengo urteko lideraren maiota ere bertan, maiot guztiak bigarren talde honetan. Eta egia da bainat, egoera zaila dela liderarentzat, egia da sailkapen orokorrean pisu handiena berak duela eta lasterketa berak galduko lukeela, ez? Horrela bukatu ezkero lasterketa. Baina talde oso handia da hemen artean, eta egia esan, talde guztiek ez dute representazioa lasterketa buruan eta bigarren etapa lehian dago. Momenturen batean agian ere, aurrean errepresentaziorik ez duten taldeek, pentsatu beharko dute zertan dabiltzan, ez da, etapa lehiatzea posible da oraindik. Bai, hala da, hemen gu sailkapen nagusiari begira gaude, egia esan ez dagoelako bestelako mugimendurikan, aurrean dauden txirrindulari horien artean, badira 3 minutu galduta dituzten txirrindulariak atzoko etapan, eta horiek dagoeneko, ni beraien legoan izango nitzake behintzat, dagoeneko erreleboren bat eman gabe egongo nitzateke, eta ardura duten talde horiei utzi beraiek tiratzea, hemen ikusten dugu dagoeneko hizketan ari direla batzuk, horren seinale izan ohi da, esan ez, hemen batzuk itzulia jolasten ari dira, klasika jolasten ari dira, eta guk etapa soilik dugu buruan, beraz, lan egin dezatuela beraiek, eta gu etorriko gara etaparen jolasean. Esan bezala, pingani hori gabe egoera horietaz ohartzea zaila izaten da, bainat, guzti mailako lasterketetan. Informazio gutxirekin lan egiten bai dute txirrindulariek, eta era batera edo bestera lehiaketan murgilduta egoten eta konzentrazio eta pentsamendu hori lantzeko ere, pingani hori gabe lehiatzea puntu ona dela uste dut. Baita ere, horrelako situazioak gestionatzen jakin berdielako inoren laguntzarik gabe. Atzetik esaten genuen bezala, 20-30 txirrindulariko talde bat elkartu da momentu honetan, eta esaten genuen bezala, azken finean hemen aurrean gehienez, 1, 2, 3, 4, 5, 6 talde daude representatuta, eta klasika honetan bainat, 28 talde dauzkagu, beraz, ulertzen dugu, bigarren talde horretan, lehiaketa o lasterketa hau lehiatzeko interesa ere, gaurko etapa, bereziki lehiatzeko interesa ere egongo dela. Bide horretan, lideraren sailkapen orokorreko interesak
laguntzen baldin badituzu, ba, bueno, azken finean beste kontu bat dira, ezta? Baina, bueno, nik uste bigarren talde honetan dauden txirrindulari askok, beti ere ikusi beharko genuke talde bakoitzak zenbateko efektiboa dituen, ez? Baina, bueno, ardura hartu beharko luketela, kasu honetan, ba, bueno, lehen urteko txirrindulari honek bezala, edo atletik datorren Ozitain taldeko txirrindularia bezala, ezta? Aurrean txirrindulariek ez duten taldeek, ba, bueno, interesa erakutsi beharko lukete egiako helmugan lehenengo posizioan pasaz. Bai, eta hemen oraingoz lider virtual jarriko litzatekena Harrison Deity txirrindularia litzateke, bera 264 dorsalarekin doa aurreko taldean, eta bera izango litzateke oraingoz partidu edo hobekien etortzen ari zaiona lasterketaren egoera bereziago, ez? Hemen atzeko taldea bi zatitan banatzen ari dela ikusten dugu, baina ez dakigu indar nahiko izango den atzeko talde hori bi zati horietan banatzen jarraitzeko. Aurrean erritmoa ez da geratzen, egia esan guk erasoak eskatzen dugu, baina erritmo honetan erasoak egitea izugarri gogorra da, eta egia esan bakarrikan aurrera egiteko ausardia asko beharko lukete, malda gora doazela, 46 km orduko abiaduran doazela, esaten bai digu hemen, gure markagailuak 46 km orduko, eta jakintzazuen platera handia nola ez, hemen maldagora dela eta izugarrizko abiada dela, inorri beste idearen bat burutikan pasatzeko ere. Azkeneko egoera dugu Astigarragako bentetara, tenemos la última subida a las ventas de Astigarraga antes de afrontar esas duras rampas de Basozabal, que además con un asfalto mojado o medio mojado será doblemente difícil manejar la bicicleta y manejar las fuerzas, ya que, pues bueno, es típico que en este tipo de suelos, pues la rueda patine, ¿no, Beñat? En este tipo de suelos con este tipo de pendientes. Bai, guztiz, berez gogorra diren lasterketa horiek, oraindik eta gogorrago egiten dituzte horrelako bideek, hemen ikusten dugu 256 dortsala, Mark Ketteringham, berak adibidez, aukera bikaina du 4 minutu eta 51 segundutara egonik sailkapen nagusian, beste jokabide bat hartu eta etaparen bila joateko 251 dorsalarekin Teo Barretek egoera berdina du, bera 4 minutu eta 23 segundutara egonik sailkapen nagusian 252 dorsalarekin, bere taldekideen Lilian Bruyère minutu eta 19 segundutara da sailkapen nagusian, hau da 15. sailkatua, eta agian egunaren amaieran podiumen bukatu dezaken txirrindularitako 83. dorsalarekin Kilian Lamargot, hau ere 2:52 denborara sailkapen nagusian, berak ere etapa izango du noski buruan, 2 minutu eta 64 segundutara. Harrison Deity hau bai 33 segundutara dugun txirrindularia da, eta honek sailkapen nagusian protagonista izatera deitura badauka, bera baita momentuetan karrerako Gipuzkoako klasikako liderra. Momentu honetan 13 km faltan 2 minutu eta 16 dagoeneko aztu egin gaitezke atzeko taldean dadozten txirrindulari eta sailkapen nagusia hitz egiten ari garen momentuan gutxienez, eta etapa dugu jokoan aurreko taldean. Lehenengo taldean 19 segundutara dago Harrison Deity lider virtualetikan Ben Morin, eta bera izan beharko du kontrolpean ia 20 segunduko errenta hori kontrolpean izan beharko du Harrison Deity lider virtualak. Egunaren amaieran horiz jantzi nahi badu, orain ikusten dugu atzen erreakzioa dela, orain bai tirakari dira lehen urteko liderra, gogor tirak ez markatu, ez da lehen urteko liderra, ez eta Region Sud Akademiko txirrindularia gogor tiraka ari da atzeko taldetik, baina Imanol esan daiteke dagoeneko berandu dela 2 minutu eta 16 segunduko tartea hau mugatzeko. Horren ikusi barra dago Beñat, Jeiko Hagensbergman, Jeiko taldeko txirrindulariak, sailkapen nagusiko txirrindulariak, zer nolako indarren gestioa egin duen, ez? Ikusten dugu aurreko talde honetatik ja txirrindulari bat gelditu zaigula, ikusten dugu desgaste hemen aurrean oso handia dela, eta Jeikoko beste txirrindulariak hartu behar izan duela pisuaren zati nagusia. Hala ere, Beñat, esan bezala, 2 kilometroko aldapa handia dauzkagu, eta hemen denok eman beharko dute daukaten guztia,
2 minutuko tarte bat erreiz bihurtu daiteke minutu bateko tartean eta hala ere, aipatu dugu leno, sailkapen nagusia 4 segundotan dagoela jokoan, beraz, zaila ikusten dugu 2 minutu 16 segundoko tarte hori Johan Blanken alde behintzat moztea. Bai, beraz, orain, 12 kilometro helmugara falta direnean, aurreko taldean diren txirrindularien errepaso azkar bat egingo dugu, eta beraien artean noski sailkapen nagusian garrantzia gehien duten txirrindulariena. Hasteko oraintxe lider virtuala den Harrison deiti dugu 264 dorsalarekin. Bigarren izango litzateke Darean Dickman txirrindularia, 2 dorsalarekin Jeiko taldeko txirrindularia, 11 segundutara dagoena lider virtualetikan, eta 3. dagoena 275 dorsala duen Ben Morin txirrindularia da, lider virtualetikan 19 segundutara. Alegia, 3 txirrindulari daude sailkapen nagusian lehiatzen 20 segundu baino errenta txikiagoan. Gainontzeko guztiak etapa izan ibiliko dira, azkeneko 11 kilometroetan sartzear gauden honetan. Orain astigarra gara, abia da bizian doaz Jeiko taldeko Ben Dickman txirrindularia, oso eskuzabal esportzuan, eta ikusiko dugu, Manolek oso ondo esan duzun moduan, ea bera ondo erregulatu duen esportzua edo besterik gabe, generoso izan ote den, eskuzabal izan ote den, tartea ateratzeko orduan, hemen ez du itxura eman inor izkutuan ibili denikan esportzua egiterako orduan, baina ikusiko da nor iritsi den fresko, azkeneko 2 kilometroko maldara, 3 rampa oso gogor dituen maldara, ipatu duzun bezala errepide aldaketa duen malda horretara, eta hemen erabaki daiteke hasteko egiako etapa, eta bestetikan Gipuzkoako klasikako sailkapen nagusiaren lehia. Eta 10 kilometro orain helmugarako, 10 kilómetros a meta, tenemos la carrera en juego, tanto la general como la etapa misma, como las generales de otras pruebas. Le están poniendo ahí, le señalaban 1 minuto 50, si no estamos mal. Vemos aquí el ritmo de adelante se está haciendo muy duro. El dorsal número 241 que está sufriendo ahora a cola de este grupo es Theo Bart del Sport Cycliste de Saint-Étienne, que está a 4 minutos en la general, por lo cual no estaría peleando tanto por las primeras posiciones. Pasamos el túnel de Astigarraga, vamos dirección ya a la Rotonda Grande, y en el camino de Basozábal, en vez de recorrer el mismo tramo que hemos recorrido antes, vamos a desviarnos hacia la izquierda para seguir recto y afrontar las rampas de la subida a Basozábal de segunda categoría. Bai, hemen ikusi dugu indar desberdintasuna, 251 dorsala duen txirrindularia, ez pentsa hankamotza denikan, Theo Barret txirrindularia, maila hondiko txirrindularia da, baina oso ibilbide gora beratxoa den lasterketa hauetan, esan daiteke batzuk espezialista bilakatzen direla izatez, eta batzuri oso ondo moldatzen dira, batzoko Lazkaoko malda hondien aldean, horrelako bide errepetxeroago edo malda laburreko gora beratxoetako errepide horietan asko zobeto moldatzen diren txirrindulariago dela. Hori dela eta ikusi dezakegu batzuk atzo 3 minutu, 4 minutu galduta ere, gaur lasterketa buruan egotea izan dutela, eta oraindik ere bertan jarraitzen dutela. Bertan ikusten dugu Basozabal biderako desbioa, orain arteko tramo hau leno ere txirrindulariek egin dute. Ikusten dugu asfaltua, hormigoia hemen ez dagoela bat egoera honean, baino ez dugu ikusten bereziki bustita dagoen tramoa denik. Bai ordea, autobiako zati hau aipatu bezala zubiazpi bat izanik, goiko urak erortzen dira beko errepidera, eta hemen ikusten dugu tarte ezberdina. Momentu honetan ezkerrera hartu dugu, beste pasadaetan eskubira egin dugu, eta hemen txasten da Gipuzkoa klasika honetako azkeneko igoera eta egoera erabakigarria bainat. Guztiz erabakigarria, esan bezala 20 segunduko tartean 3 txirrindulari daude, sailkapen nagusiari dagokionez, eta gainontzeko guztiak etapa lehiatu nahi badute behintzat, haien aurretik izan beharko duz, pentsaiek elkarri begira ibiliko direnik, hemen azkar ikusi bai dugu Dan Dickman txirrindulariak
aurre hartu duela eta inongo lotxi gabe bere aurpegia erakutsi ez indarrez norbaitek superatu behar badio, sufritu beharko duela argi utzi du. Muy importante la colocación en este último tramo de la carrera, vemos como la carretera se estrecha mucho y ahora van a tomar un cruce de 90 grados a la derecha para afrontar la primera rampa de esta subida, Basozábal. Especialmente peligrosa la curva, ya que es un sitio donde pues bueno, se pueden concentrar caídas con el asfalto mojado. Veíamos ahí como un corredor lanzaba un bidón fuera de la carretera. Aquí está el cartel de Comienza Puerto. Eta abiatzear portua eta orain bakoitza bere lekuan. Bakoitza bere lekuan jarriko du portu honek, ikusi dugu hementxe izuar bez inorrez da lotxatik geratzen, eta erasoa lehenengo momentutikan, Sainentien taldeko txirrindulariarena, eta ez da atzean geratu inor, indartxu, denek indartxu erantzun dute lehenengo eraso honi. Taldearen atzean lehen ere atzean geratzen ari zen 241 dorsala dakagu, baina taldea osorik lehenengo rampan hementxe bukatzen dela deskantxo txiki bat, eta bigarren ramparantz joango dira zuzenean. Horrelako beste bi rampa dituzte, Maldaren gainera aietzeko, eta dirudienez taldea osorik, eta hori aldatu ezean esprint izango dugu Egiako kaletan. Eta segituan pasako dira aldatuko dute errepidea, bainatu ikusten dago txirrindulari bat gelditu dela ja talde honetatik, eta segituan pasako dira asfaltoko errepide honetatik hormigo dira, eta bertan, zailtasunak etorri daitezke txirrindulari bentzat, hemen ikusten dugu eskubitara desbiatu direla txirrindulariak, ikutsi falta da, horrein dakagu autopistazpitik igarotzen den tramoa, hemen dugu segituan. Bigarren rampa puntu honetan sartu dira hormigoizko errepidera, eta iristalari egongo dela ziur nago, bainat, ikusten dugu hemen Hagensbergman Jaiko taldeko txirrindulariak jarraitzen duela tiraka, eta ritmoa oso bizia dela, bai gora eta bai bera hormigoian, bainat. Bai, behar du, Jaiko taldeko Dickmanek behar du tartea lortu Harrison Deiti txirrindularikiko, eta hortan nabil, 11 segunduko errenta dauka Harrison Deiti Dickmanekiko, eta hori lortzeko, hori zapuzteko edo lidertza hori eskuratzeko Jaiko taldeko txirrindulariak erasoa edo erritmo bizia jarri du hormigoizko rampa hauetan hemen sufritzen ari diren arren inorrez da atzean geratzen guztiz, 251 dorsala soilik geratu da atzean, hemen sufritzen ikusten dugu 256 dorsala, berak markatrin da 4 minututara dago, beraz, hemen aguantatuko alu ondoren datorren lautadan erasoa jotzeko aukera izango luke, eta orain erasoa zuzenean Dickman txirrindulariak jodu, eta sufritzen ari dira atzetikan, heltzen ari dion bakarra Nobel Akitaniako txirrindularia da, ez du dorsala ikusteko aukerik izan oraindik 90 dorsala ditekelakoan gauden, bera Kilian Lamkarro da 2 minutu eta 50 eta bi eri komeni zaien mugimendua da, batek bi zenbakidunak lidertza eskuratu bai dezake 11 segunduko erretarekin iristen bagara netara, eta besteak etapa lehiatzeko aukera bai dauka, gaurkoan berez entendimentu erraza izan lezakete orain atzetikan dator Felsenhauers taldeko txirrindularia eta hirukotea osatuko dute. Aipagarria bainat 6 zenbakiaren talde lana, Dean Wallowaynen lana Dickmanen alde, eta Gipuzkoa klasika hau irabazteko pieza klabea izan dela esan dezakegu, bainat. Bai, atzo Banartek egin zuen lan bera egin bai du gaur Jaiko taldeko txirrindulariak bere lideran alde kilometro ugari egondu da lasterketa buruan aiztea jan eta jan errenta handiagotu dezaketen, eta orain berriro ere Dickman bera erasoan, eta atzetikan orain antzuna ondo emanez Felsenhauers taldeko txirrindularia ea dorsala ikusteko gai garen 200 ez du lortu ikustea. Aipagarria baita ere atzo Dan Dickmanen izena aipatu genuela. Txirrindulari, sailkapen orokorretako txirrindularia dela, oso ondo errekuperatzen duen txirrindularia da, aipatu bezala, besoak atxetutako txirrindularia da, 10. sailkapena du nokereko lasterketan, 2. postua lortu zuen Tour de Pays de Baut lasterketako sailkapen orokorrean, Volta ao Concello de Loule lasterketa Portugaldarrean ere 2. postua lortu zuen,
temporada hasieran bigarren izan zen Costa Blancako UCI lasterketan, eta orain hemen daukagu Gipuzkoako klasikan sailkapen nagusia jakean jartzen. Bai, bere atzetikan etorri den hori Harrison Deiti izango litzake, berekin lehia duen 11 segundutara dagoen txirrindulari 11 segundu bi txirrindularen artean, horrela iritsi ezkero 11 segundu horien gatikan Harrison Deiti iraziko dut, aurrera doa Dickman, aurrerain azkeneko rampan, aurrera 11 segundu atera berdizko orain bigarren den txirrindulariari eta horren bila doa izugarrizkoa Jaiko taldeak gaur egin duen lasterketa atzoko lasterketaren ondoren, horrela sufritu zuten lasterketa horren goia hartu du Harrison Dickmanek, Dean Dickmanek, eta Maldabera honetan 11 segundu atera berdizkio Harrison Deitiri helmugara iritsi eta eskuak altxatzeaz gain maiotoria etxera eramateko. Maldabera arriskutsua Imanol aipatu duzun bezala, bidea ez da onena, ez da betiko asfaltoa, eta orain Harrison Deitik alde duen bakarra da, beste kide bat duela ondoren datorren 3 kilometro laborietan lan egiteko, baina indarrez gutxienez behintzat, Dan Dickman txirrindulariak izugarrizko nagusitza erakutsi du azkeneko rampa honetan. Abiadura bizian beraka, azkeneko 3 kilometro horiek nahiko lauak dira, azkeneko 500 metroetan 2 rampatxo dituzte, baina ez dirudi inor gertu izango denik txirrindularenek egiako kalean. 5 kilometro lasterketa amaitzeko ikusten dugu aldapa bera, zulo bat edo beste kenduta, asfaltoko errepidea dela, nahiko garbia dagoela dirudi, eta momentu honetan Jaiko taldeko txirrindularia joan egin zaie, bigarren eta hirugarren txirrindulari hauek ez dute begi bistan ja lasterketako liderra, eta ematen du joan egingo dela aurrera. Lider virtuala dugu barkatu Harrison Deiti hemen bigarren postuan ikusten dugun txirrindularia, eta orain eskuinetan ikusten dugu azkeneko 5 kilometroa nolakoak dira, azkeneko 4 kilometroak ia lauak dira, 1,7ko desnibela azkeneko kilometroetan esan bezala 2 rampatan baratuak, alegia ia ezer jazarpena izango dute 4 kilometro horietan, alde batetik Dan Dickmanek bakarkako jazarpena, eta atzetikan doazen bikoteak binakako jazarpena egin beharko dute, batak etapa eskuratzeko eta besteak sailkapen nagusia etxera eraman nahi badu. 11 segundo bi txirrendularien artean bakarrik, momentu honetan 18 segundoko tartea ematen digute, eta momentu honetan lider virtuala Dickman izango litzake, 11 segundoko tartea besterik ez dute, eta bien artean, eta tartea gora doala ematen du, egia esan erritmoa nahiko diferentea ezberdina somatzen da lasterketa buruan eta atzeko bi txirrendularien artean, aurretik arrisku gehiago hartzen ari dela uler daiteke, badaki eta zer jokatzen ari den, eta badaki behar artean ezagutzen diren txirrendularia da. Seguru asko pasaden urtean rekorrido hau egindako txirrendularia da, 4 kilometro falta dira metarako, eta esan bezala, tendentzia beraka den arren, metarako azkeneko metroak aldapa gora egiten direla aipatu beharra dago. Tartean, Dan Dickman izan dela esan behar dugu Basozabaleko mendiko sariko lehenengo txirrendularia, beraz, bigarren mailakoa izanik sailkapeneko, behintzat gaurko etapako sailkapeneko aurreko posizioan egongo da, konfirmazio faltan. Eta orain sokatira hasiko da Dan Dickmanen artean eta atzeko bi txirrindularien artean, esan bezala 11 segunduko errenta du atzeko txirrindulariak, eta oraintxe 11 segunduren gatikan da lider virtuala Dan Dickman eta Jaiko taldea pozik egoteko eguna ari da osatzen egindako lan izugarriaren ondoren, beraien errekonozimendu eskuratuko dutelakoan dago, eta haze bidea, haze kurbak hartzen ari den, arrisku asko hartzen txirrindulari gaztea, eta atzean ez dirudi nahiko indar dagoenikan aurrekoaren erritmo berean joateko ere denbora gora doa, 22 segundutik dagoeneko 25 segunduetara igaro dira, eta horiz iritsiko da metara, eta maiot horia jantziko duela dirudi, ezer berezirik gertatu ezean lauean sartzen garen honetan ikusten dugu nolako den bidea, zigizagatxua honek aurrean doan txirrindulariari mesede egiten dio, eta hau dagoeneko bakarkako gaztarpenean hasi da atzeko bien zain egon gabe, ikusten dugu tartea haundia dela, biribilgunean ere azaldu ez dira egiten oraindik, 24 segundu jartzen dituzte,
eta egan doa txirrindularia egiako kaletan helmuga eskuratzeko asmotan. Konfirmazioa badugu ja, bainat, mendiko sailkapenarekin, bi dorsala Dan Dickman izango da etapako mendiko sariaren garailea, eta 11. dortsala David Gaffney Team 31 Specialized taldeko txirrindulari izango da mendiko sailkapen orokorreko irabazlea, beti ere lasterketa bukatzen baldin badu. 27 segundoko tartea du orain Dickmanek atzeko taldearekiko, 2 kilometro falta ditu, eta ikusten dugu markatzen dizkuten abiadurei erreparatuta ere, abiadura antzekoa edo lasterketa buruan pixka bat altuagoa dela. Eta hau da, aldaketa atzo ikusi genuen errealitatetikan, gaur ikusi genuen atzoko errealitatean protagonista izan zen Johan Blanc azaldu ere ez da egiten gaurko karreran zehar egia esan eskuetatik joan zaiola dirudi eta atzo sufritzen ari zen Giko taldeak, arantza atera eta ondo aterako duela dirudi txirrindulari honen eskutikan, txirrindulari txikia, baina lauean ere azkar doa, hemen bi txirrindularien artean ere ez diote denbora jaten, hori ez eta denbora ateratzen dio oraindik eta denbora tarte handiagoa du da Dickmanek atzeko bi txirrindularekiko, eta orain geratzen zaigun duda bakarra da, atzetik zetozen gainontzeko sailkapenak, Euskaldunaren sailkapena adibidez, nola iritsikote den metara, Beñat Sainz ondo ikusi dugu egia esan aurreko karrera osoan zehar, baina bera baino ere ikusi ditugu iparraldeko Bastien Lafitte eta nola ez, Aimar Fernández Díaz de Gorostiza azkeneko malda hortan gertatuko denaren zain. Kilometro bat helmugara, momentu honetan, Dan Dickman azkeneko kurbak ematen ari da, eta bi repetxo izango ditu faltan oso laburrak, lehenengoa kurba honen ostean izango du, eta bigarrena Gipuzkoa klasikako azkeneko kurbaren ostean tarteko helmuga ospatu den paso honetan. Bai, hemen ezkerretara egingo du kurba, orain rotonda txiki bat, eskuinetara kurba bat, ezkerretara beste bat, malda bat gora, eta hortikan 300 metro inguruetara meta izango du aurrean Dickmanek 32 segundu dagoeneko, seguru da ezer arraro gertatu ezean dagoenek atzera begiratzen du, egia esan zai egingo zaio berari ere hau gestionatzea, ze garaipena eskuratuko duen taldelan bikainaren ondoren eta egun oso gogorraren ondoren ondo sufritutako garaipena izango du hemen. Azken erraiak botatzen ari da, azken aurreneko malda honetan, hau eta metako malda besterik ez zaio geratzen. Dickman txirrindulariari izugarrizko esportu da egiten ari da, berarentzat izango da, bai etapa ziur eta sailkapen nagusia ere ez errarraroa gertatu ezean berak eskuratuko du 20 segundu besterik ez metarako, eta orain eskuinetara eskubira egingo du birajea. Azkeneko 100 metroetan sartuko da, orain ikusten dugu nola sartu den metako zuzenbidean Dan Dickman bera bakarrikan soinu entzuten dugu, bakarrikan eskuak gora altxako ditu, merezi bai du eta 30 segundu tera ditu atzeko talderekiko eta 11 segundu nahikoa ditu lidertza eskuratzeko. Orain dator atzetikan bikotekidea, atzeko bi bikoteak, hemen bigarren sailkatu eta etapa lehiatzera etorri den txirrindularia eskuinetara, eta dagoeneko lasa esan dezakegu Dickman dela liderra, eta bai etapa eta bai sailkapen nagusia irabazi duen txirrindularia, atzean biak esprina eta Watersley faltan gaude, taldeko txirrindularia bigarren. Konfirmazio faltan gaude, sailkapen orokorrak eta nolak gelditu diren, bai tarteko helmugak, bai mendiko saria, bai denborazko sailkapen orokorra, Beñatek aipatu bezala euskaldunena, lehen urtekoena, ahalik eta bezain pronto jarriko dugu zuen jakinaren gainean. Ben ikusten ditugu txirrindulariak binaka eta banaka helmugara iristen, eta egia esan interes bizia dugu euskaldunen gainean, nola iritsiko ziren, nola egingo zuten azkeneko malda horretako igoera, ea badugun zorte pixka eta kamerarik izango ote den beraien inguruan. Hemen txalotzekoak mutionek egin duen lasterketa 6 dorsalarekin Dean Woolley bere taldekidearen garaipenaren erdia behintzat berari eskaini beharko lioke, izugarri izan bai da gaurko egunean egin duen lana, eta garaipen honen protagonistako bat inondik inora ere. Jendetza egiako 2025ko edizio honetan, Beñat, jendetza metako pasaera honetan
eta zain gaude esan bezala Basozabalek eragindako korte horiek nola itxiko diren ikusteko, batez ere lehen urteko txirrindulariei begira eta txirrindulari euskaldunei begira. Bai, egia esan, eguraldiak lagundu ez duen arren, egun guztian zehar ikusi dugu zalez beteriko karrera izan dela gaurkoa, bide bazterretan ikusi dugu, baina orain barkatu egiako metan ikusten ari garen jendetza hau, gutxitan ikusten da juvenil mailako lasterketetan, horren arrazoitako bat, gaur hemen dauden txirrindulariaen izenak eta taldeen izenak dira alde batetik eta beste aldetik duen kategoria eta zergatik ez esan historia ere karrera honek. Zain gaude atzetik noiz azalduko ote diren gainontzeko txirrindulariak, dagoeneko lehenengo taldeko txirrindulari horiek helmuga eskuratu dute, atzean azkeneko berri genuenean 2 minutu eta 20 segunduko aldea bazuten dagoeneko beste talderiko, beraz ezer arrarorik ezean, Laister izango ditugu helmugan, bigarren taldea osatzen zuten 30 txirrindulari horiek tartean lehen euskaldunak genituen, iparraldeko Batiste Lafitte, Beñat Sainz eta Aimar Fernández de Gorostiza. Ea berain artean zer dagoen, egia esan Beñat Sainzek eskuragarri zuen sailkapena, baina orain txirrindulari berriak zein ote lidera bera saldu da hor. Azte joa, tartean 4 segundutara zuen David Gaffney txirrindulari, Specialized 31 taldeko txirrindularia, ez dira kontent egongo Specialized taldeko txirrindulariak ez eta nagusiak, egia esan oso karrera, zer esan emango duen karrera izango da beraien taldean inondik inora ere, azken finean, indarrik ez dagoenean Johan Blanken taldekide bezala, bertan ez daudenean ezer ezin da aurpegiratu, pena bat, horrelako lider handiak ezin izan duela inor alboan eduki, baina Specialized 31 taldeak, ez eskurenek hemen Aimar Fernández de Gorostiza, lehen euskalduna izango da gaurko etapan eta bere inguruan ote den Beñat Sainz iztugu ikusten oraingoz. Eta hortxe do Beñat Sainz. Hortxe sartu da bai. Eta lehenengo urteko txirrindularia ere bai, lehenengo urteko sailkapen orokorreko lidera ere, momentu honetan sartu da helmugara. Beraz, Beñat Sainz txirrindularia izango litzateke lehen euskalduna, Aimar Fernández de Gorostiza egin dion, istutua aguantatu du, bigarren eguna gogorra joan da benetan, baina salbatu du lehen euskaldunaren mailota, eta zorionak zuri ere Beñat, nola ez zorionak gainontzeko txirrindulari guztiari ere. Eskerrik asko asteburu hau posible egin duten babesle guztiei, federazioari, antolakuntzari, zorionak txirrindulari guztiei, eta zuzeneko hau itxiko dugu, hurrengo urtean berriro ikusiko dugulakoaren esperantzarekin. Mila esker denoi, eta hurrengo arte Beñat. Hurrengo arte, Manol. We're Basque. We are Basque. Clásico de los Muros, salida de meta al Pamplona. Ahí tenemos el gol, Eta benetan labora escucha. solamente para la línea meta. Ahí vemos también esa convicción y el buen trabajo. Escabiesca por las calles de la ciudad de Zaragoza.
Ojalá podamos vivir un gran espectáculo. La verdad es que esto es impresionante, las imágenes que nos están ofreciendo son increíbles. Yo creo que está dando más de lo que... No sé si le va a pasar factura. Hortla prestatzen, bigarren txandakoak. Lalo bero bat emango diogu, animatu. Gaina, berehala izango dira San Miguelko gainean lasterketa buruan diren 3 txirrindulariak. Kilómetros de carrera y por... Espremi horretan. A todos aquellos que no vais siguiendo, los 5 ciclistas escapados que ven como esa diferencia de todo. Farmakatzeko ez erren erorikoa lasterketa. Orain airetik ikusten ditugun drone bidezko irudi hauetan, abaltizketara iristen ikusten dugu, helmuga.netara garaipena gozatzeko modu ere izan du garaipen.